Arratsaldeon, ongi etorri jaun Andreok, Markina Seminen gara, itzuliko laugarren etapa dago jokoan. Atzokoaren biharamon antzematen da. Atzokoa handia izan zen atzo arratsaldean era guztietako gorputzaldia bizi izan genuen. Oraintxe behean urrena zerua jo beharrean, berriz ere zulora erori ginen eta, bueno, arratsaldeko 7 eta laurden 7:30 inguru horretan jakin genuen. Azkenean, justizia pitin bat izan zela, gure ustez, justizia pitin bat egin zutela utziko epaileek eta pagaraipena Alex Aranbururi eman eta, bueno, aurrena kendu eta gero eman ondoren. Eta honek segi egiten du, behar zain utzi dute atzean, gaurko etapa honetan, atzo bezala segorrera ibilbide gora beratxo dute, ikusiko du gaurko etapak zer ematen duen, hemen pres gaude, Xabier Usabiaga, Arratsaldeon. Arratsaldeon, Fermin. Atzo gure aurpegiten uste du jendeak antzeman zuela, ze bizi izan genuen geuk ere, halakoa izan baitzen, Gaitzerdi esan beharko dugu alere. Gaitzerdi, podiumak eta, bueno, gaur nola edola zertxo bait konpondu dute podiumaren kontua. Etapa garaipena Alexena izango da, eta horren bestean, pozik gaude. Ta nik uste dut Alexek podiuma ere bera pozgarri izaten da, baina batez ere txirrindulariak helmuga zeharkatzen duenean izaten duen poz hori behintzat ez zion inortxok ere kendu. Beraz, uste dut hori hartu behar duela berak ere aintzat, eta orain palmaresare behar bezala jantzita eta dizdiratxu dago, eta horri erreparatu, eta aurrera egin beharra duka, atzo esan genuen bezala, beste aukeraren bat ere izan dezake eta. Gaur gonbidatu Amets Txurruka daukagu, etxe inguruan, Markina Seminen gara, etxe barriakoa da, Amets. Ongi etorri, Amets. Arratsaldeon bai. Ondo? Ondo bai. Atzoko zuk ze iritzi daukazu? Ze nola bizi izan zenuen? Bizi egizan, umiekin neuen kalien, eta ez nintzen asko enterau, eta telebista neuen ikusten, baina nahixian mesua jaso naban, lehenko hau palez. Urrengo, kendu indotze tapie. Eta handi denpora batera, berriro mondotze, tartien deitu notzen, nik ez nekizan zer pasau zen, baina nire lehenko erreakzioa izan zen, ibilbidea, liburuek esaten dabena da, eta txirrindulariek jakinen bidau ibilbide hori. Orduan juezak esan dakoek ez dauke zentzurik, eta handi denpora batera etapi emotzen duen, pozik berriro. Deno pozik, hori Beasainen atzo, hor geratu da, Beasaingo etapa, uste dut bizigaren artean gogoratuko dugula, Beasainen atzo bizi izandakoa. Beasaingo etapa horretan, Maiteko biribilgunea da hori, hor bertakoek hala ezagutzen dute, Maiteko biribilgunea bezala, baina ez dakit ba, kanpo jendeak Alex Aranbururen izenan egin zuten bataiatuko emendik aurrera. Larre bile, Fermin. Beasaingo sarreran dagoen biribilgune hori, hortxe duze, atzo gertatu zena, Alex Aranburu eta Almeida ziren. Aurreko biribilgunean, senperekoan, Almeida larri ibiritzen, espaloiertza jotzeko zorian izan zen, metrotxo batzuk hartu zituen Alexek jarraipena mantzion, azken kilometron sartu zen asterketa buruan, eta hortxe dut gero biribilgunean eskubiti sartu zen, egia da ikusten dela argi dagoela, seinalizatuta, ezkerretik markatzen zuela bidea, baina esan duguna, errepide liburuak. Eta horrek behar bezala egon izan baloi, itxita egon beharko zukeen. Eta Alex Aranburu berak, belo bieur edo txirrindulari eta zuzendariek erabiltzen duten aplikazioan azken kilometroak goiti bera aztertuta zeuzkan eta berak bazakien seguru eskuinetik hart zezakela eta hartu behar zuela gainera. Hor oker ibili zen, bide hori markatzen aditu zena. Ez loinazko elkartea bera, ez lekuko antolakuntza, baizik eta antolakuntza orokorrak egin zuen hankasartzea. Eta etapa amaieran etxegen giro izan Alex Aranburu bera sututa ez tarritzekoa eta zer esanik ez, Kofidiseko kirol zuzendaria, Bingen Fernandez. Geurekin izan genuen, Gorka Gerrika goitia horregontzen gero guztiko epailen aldamenean, tente mugitu gabe, harik eta 7 eta 4 inguru horretan berriz ere garaipena Alexi eman ziotela entzun zuen arte eta entzun egingo dugu, ze aipatu zuen. Gorka Gerrika goitiak, Kofidiseko kirol zuzendarietakoa. Mugan berak irabazi deu, eta gure garaipena da. Esan gure dut ez da bardine, bigarren eltxea eta garaile izetien, ikustot Grekoarrek ez deuse eskuek altxeu, guk altxeu indoguz, eta nahi eta hor azkenen apurtxo eztabaida egon, irabazin dugu eta oso pozik. Pozik denok,
Pozik Alex Aranburu Euskal Herriko itzulian bigarren etapa irabazita, markatuta zeukan etapa irabazita, etapa garaipena eta sailkapen nagusian, orezko postuetan agertzaigu ezkiotarra, 9. tokian, ez da minututik gorako atzerapena duen. Alexek izango du, ondo dela beste aukeratxo bat, eta seguruenik bihar bertan izan dezake hori. Sailkapenak etapa sailkapenean hortxe duzue. Alex Aranburu, Gregoire Schachman, 3. 4 segundu hartu zuten honen bestez. Almeida, Mas, Eskilmose, Kelderman, Lipowitz, Kras eta Van Wilder. Eta sailkapen nagusian, Schachman da buru, 4 segundora Lipowitz, Almeida ere 4 segundora, Van Wilder 15 segundora, Eskilmose 16, Gregoire 40 segundora, Kras 46, Alex Aranburu minutu eta 9. tokian, eta Enric Mas 10. postuan, minutu eta 14 segundora. Zuzenekora egin behar dugu, etapa ordu bat eta 4 inguruan abiatu da Beasaindik, etapan aurreneko mendatea esentzi izan duten, mugimendu handia bizi izan da aurreneko kilometroetan, eguneko iesaldi harrapatzeko, gaur iesaldiak jende askoren ustez bidea egin dezake, eta azkenekoz esan digutenez, 3 laguntziren aurrean, Gili, Simon eta Suitzako txapelduna Smith, errepidera joko dugu, Inigo Lasa, biderik ari aldira egiten, zertan da 3kotea? Ba, 3kotea, 9kotea izatera pasada, eta oraintxe bertan Mark Suller, Andrea Baioli, Quinn Simons, Bissot, Fisher Black, Ben Gili, Alex Bodan, Mauro Smith eta Sepp Kuss dira lasterketa buruan, eta tropelarekiko minutu eta 5 segundoko abantaia dute. Minutu eta 5, beraz, oraindik erabat finkatu gabe dago tartea, eta kilometro asko geratzen dira, eta ibilbide gora beratxua. Orantxe ikusiko dugu ibilbidea profila, etapak 7 mendate ditu, etapako mendatea Matxariatik gora izua da, beldurtzeko moduko igoera du alderdi honetatik izuak, Matxariatik gora esan bezala, 170 kilometroko etapa, aurreneko kilometroak Gipuzko aldean egin dituzte, behin Asentzio pasata, Bizkai aldera egin dute eta Bizkaiko errepideetan izango dituzte etapa amaiera bitarteko kilometroak. Denera 7 mendate puntuagarri, esan dako ordea. Gaurko etapako mendatea izua da, izua oso alde gogorretik igota, alde gogorra du baita krabelingoa, Matxariatik igo behar dute gaur. Matxariatik gehiagotan ere ailegatu izan da, izuara eta arratera etapa, eta hor irabazitako bat, Enric Mas da. Hain zuzen, Matxariatik igota lortu zuen bere garaipen, aurreneko garaipen handia nolabait esatearen lehen ere irabazia zen Enric Mas, baina bere aurreneko garaipen handia arraten lortu zuen, gaurko mendate horretan ies eginda. Jetxierak izango du gaur garrantzia, eta uste du Xabier Usabiagak gaurko ibilbidean horixe aipatuko digula. Entzun dezagun, zer diran? Markina Xemengo etapan, izuak nola ez, sekulako garrantzi izango du. Baina ez soilik igoera, baita jaitsierak ere. Jaitsiera oso sigisagatxua da, eta horren beste teknika ona izatea ezinbestekoa izango da. Ikus dezagun ze alde dagoen horrelako bihurguneak ondo edo gaizki hartuta. Bihurgune itxi hauek ondo hartzeko, errepidaren zabal-zabaletik ekin behar dio txirrendulariak. Bihurgunearen begininera ailegatutakoan barrenetik pasa eta gero alik eta gehien zabaldu. Errepide bazterreko belarrak orraztu egin behar dira. Hori da modurik labur, azkar eta seguruena. Aldi zabal-zabaletik ekiten ezbaldin bazaio, txirrendularia konturatuko da, bihurgunearen erdira ailegatutakoan gehiegi etzan beharko duela eta horren bestez erortzeko arriskua askotzera handiagoa da. Horixe gertatu zitzaion esate baterako Tadej Pogačarri Strade Bianchen munduko txapelduna berak onartutuen legez. Beraz, Markina Xemengo etapa honetan, ez dezagun gutxietxi izuako jaitsiera sigisagatxuak izango duen garrantzia. Kontu zilu beharko dute aldapa behera, lehen nik Enric Mas aipatu dut. Arraten etapa irabazari izan zela, Matxariatik igo zutenean, gaurko jetxiera honetan, aste zoragarri egin eta gero sailkapen nagusiroko aukera guztiak galdu zituen, Enric Masek erori eta gero. Etapa amaieran hori, sua izango da gaur. Matxariatik gora eta zer esanik ez behin gaina harrapatuta Markina Xemengo helmuga honetara bidean. Abiatu horretik zenbaitekin hitz egin nahi izan dugu, gau sailkapen nagusiko batzuk hartu ditugu, sailkapen nagusian aurrean dabiltzanak eta etxe inguruan izango den gizon bat ere bai, Txomin Juaristi ere bai, entzun dezagon.
Txikitxetik ameztuteko etapida ez, txikitxez beti ikusten iziot itzulixe eta, markinen amaitzik gaur eta ni presente egoti, amez bada, bai. Ni pentsot, ez daukela misterixo handirik, iesaldi xeltzeko bai baukez beran aukerak, ez dakiz ekipongoan kontroletako modun eta, kontroletako modun bada ekipon bat, ni pentsot klabi azkeneko igoerako aproximazioen ongo dela, ondo kolokaute sartzi, eta, eta gero ondio meta bada bauke beran tarti, osake, a ver si la ondoian amairi. No, in the end, I think in the end we can say it played out really well for us to have a hard day like that. We are still with 2 guys in the top 5, so not bad. Pues aquí me encontraba bien, hoy no sé. Después del día de la que ha sido muy duro, vamos a ver qué tal estoy, pero creo que estamos un poco todos iguales. Sinceramente espero que pase lo mismo que ayer, que sea una locura de carrera y que cada día me voy encontrando mejor. Una pena la crono, fallamos en perder mucho tiempo. Eta hortxe duzue, gaur behar sainen atzo bizitzerik izan ez zuena, bizitzeko aukera izan du. Alex Aranburu gabiatu horretik, podiumera igo da Loreso eta Txaloak eta jendearen zorion agurrak izan ditu, bazter guztietan etxe inguruan Alex Aranburu, atzo haserre alde gintzuen helmuga ingurutik, gaur aldiz, beste aldarte batekin, ekin izan dio egunari Alex Aranburu jakin da atzoko etapa berea duela. Ordu eta laurden inguruan, izan da irteera, herriko agintariak, antolakuntzakoak, irtera neutralizatua, eguraldiz zoragarria gaur ere, atzoainako berorik ez dago, zeru argi dago, txango nuke atzoaino temperatura hobea dagoela, edo zer gauzatarako gainera, astea markakoa da, eguraldi aldetik. Hortxe da pelotuia, eta ikusiko dugu. Gaurko etapa honek ze ematen duen Matxariako igoera, oso igoera gogorra. Hausteko asmorik izan ezarren, tartek izango dira, ala iruditzen zaigu, eta gero jetxiera segidan, eta jetxiera luzea, eta bizia, jetxiera teknikoa. Etapa kitzikagarria daukagu gaur ere. Etenaldi labur bat, eta berehala sartuko gara, gaurko laugarren etapa honetan. Eta Alex Aranburu kabiatu orain esprinta, Quentin Hermans gurpinean duela, Alex Aranburu lehenagoziko postuetan. Eta hemen ditugu zuzeneko irudiak, hemen da iesaldia, eta iesaldian esan dugu jende ona, Xabier, bidea egiteko moduko iesaldia antolatu da, jende ezaguna, arnasa luzeko mutilak, banangoak, aldapa gora, eta pelotoi buru horrek ze itxura erakusten duen, horren baitan izango baita gaur ere. Norbaitek lasterketa kontrolatu beharko du, eta talde hau ze txirrendularik osatzen duten kontutan hartuta, motzean lotzea hobe. Helmugarako 84 kilometro eskasen faltan, 41 segunduko aldea. Hor doazen 9 txirrendulariak banakoak dira zeuk esan bezala. Marc Schuler, atzo ere ahalegindu zen UAE taldeko txirrendularia. Lidl Trek taldeak 2 ordezkari ditu. Andrea Baggioli eta Quinn Simons, Leo Bizio gaztea da. Hain justu ere Frantziarretako bat, Decathlon taldeko txirrendularia. Red Bull Bora taldeak Finn Fisher Black sartu du. Education Firstek Bigizon, Ben Healy eta Alex Boden. Mauro Schmidt, Suitzako txapelduna hor da. Eta baita Sepp Kuss ere. Eta ikusten dugu atzean kilometro asko falta den arren, berriro ere mugimendua dela, zerbait ikusi dute, Florian Lipowitz mugitzen hasi da, Soudal Quick Step taldeko txirrendulariak lotura lana ezartzen ari dira, baina atzo bezalaxe zalaparta, lasterketa erotzen ari da, lehen Julian Alaphilippe ere ahalegindu da, Julian Alaphilippe Tudor taldeko gizonak atzera egin behar izan du, eta oraintxe bertan ez da buruan, baina atzealde horretan, atzo bezalaxe gehien bat, UAE eta Red Bull Bora taldeko txirrendulariak ageri dira, lasterketa mugitu nahi. Espero zen gioia esan beharko dugu, Anoetx. Gaurko etapa zeukaten, iesaldietan ondo modulatzen diren gizon horiek, isa batez markatuta, biharkoa ia bestera bateko izango da, azkenekoa zer esanik ez, izatekotan gaurkoa izango zela, eta bueno, gaur garesti dago, gaur ere garesti dago esan beharko dugu. Bai, aukera ona da iesaldiantzako, ibilbideek izten dago, eskapa batein eta metara arte hiltzen, baina aurren sartu dien aseintzu den ikusitxe, aukera gitxi ez, edo hobe gitxizkero denporie, arriskue, atzekuek, eta orduan ikusten da
erreakziona dabela, eta ibilbide politxe duke oin atzetik mugitu alizeteko, ze hemen ja munizio hartetik kontzuela igoten dagoz, markina jaitzi segituen lekoiz, eta gero bukaeran hor kilometro asko dagoz lauek, baina oin dakozan kilometroek mugitzeko aproposa dire. Egia da, sailkapen nagusian inorrez dagoela ondo kokatuta, uste du sailkapenean ondoen kokatutako gizona Leo Bizio Decathlon taldeko txirrendulari gaztea dela. 3 minutuko atzerapena dauka, beraz, Schachmanek eta Soudal Quick-Step taldeak ikuspegi horretatik, lidertzaren ikuspegitik, lazai xamar hartu lezake, egoera antolatu lezake, baina mugimendu horien ostean, beste zerbait etorriko balitz, talde estrategiak ere bere kaltea eragin dezake, eta hori izango da behar bada, Schachmanek eta bere taldeak oraintxe bertan izango duen kezka iturri nagusia. Gaur abiatuz direna, Mati Biruodo, Robedont eta Anders Foldager izan dira. Eta hor ikusi duzu, mailota nola dauden banatuta, puntuetako mailota ere Schachmanena da, Almeidak darama, jantzita, Schachman. Horiarekin baitugu, errojupekoa irabazi zuen ezkeroztik, horiarekin ari da, Euskal Herriko itzule egiten Schachman, mendikoarekin Armirel, da pelotoian, eta gazterik onena, atzoko etaparen ondoren, Romain Gregoire. Romain Gregoire Frantziar, hemen ieslariak, minutu erdia besterik ez. Benjili, ezaguna, Benjili, hain zuzen amets txurrukarekin alderatu genuen, Italiako Giron amets, eta egun hartan gainera geurekin zinen, iesaldien zen, Benjili. Bai, goratzen da azkenengo tebera joan nintzen nien, Giroen nik enagoen zautzen Benjili ordureko, eta zeure berroak neure itxuri edukela, eta zanatzen bizikleta gainen okerra doilako izango etedan, egin gendun barra pixka, baina bai, lauka ire bat. Lehiaketaren berri eman behar dizuegu, atzo galde genizuen 2013ko Beasaingo erlojupekoa, azken erlojupekoa, zeinek irabazi zuen, Toni Martin izan zen garaile, eta itzolian Nairo Quintanak irabazi zuen. Aitor Hernandez Oruesagasti, soraluzearrak, eramango du saria, etxendoren jantzimentoa, Aitor Hernandez. Torret ez da izango, ala? Izan abizen da, bablina dira. Soraluze ermuarra da, Aitor Hernandez, ziklobosean, azken urteotan ziklobosean dabilean Aitor Hernandez. Aitor Hernandez Oruesagastirentzat izango da atzoko saria. Eta gaurko sarian parte hartzeko, hor duzue, galdera, nor da itzuliak izan duen garailerik gazteena. Saikapen nagusiana. Izan den garailerik gazteena, zein izan da? Ayuso, Julian Gorospedo eta Gino Bartali. Utzi zuen erantzunak, egun bezala QR kodea erabildezakezue. Instagrameko kontua edo eta aite.eus atarian zuzenean. Hemen 82 kilometro, 40 segundo. Marsuler, atzo jarrampa jota ikusi genuen, bideo azterrean. Atzo uaek asko jo zuen, uaek asko arriskatu zuen. 80 kilometrora lehertu zuen etapa, lehertu nahi izan zuen etapa. Eta gero zerta eta eurak errez ziren, Almeida izan ezik, denak. Geratu ziren multzo nagusitik kanpora. Zuler bera pasador, lehendabiziko postuan mendate gainetik. Atzo egia da, nolabait, lasterketaren aginteari dagokionez bizati oso desberdin izan zituela. Mugimendu hasi zenean zartaginak irtenetik egue taldeak eraman zuen, hasiera batean kontrolan ezarri zuten, gero mugitzen hasi ziren, etengabeko joa, bai Groskagnerrekin, Isaac Del Tororekin, Brandon McNulty bera ere mugitu zen, eta gero fundamentuzko iesaldia Marsulerrek burutu zuen. Eta une askotan, eta gaur Patxi Bila Red Bull Bora taldeko zuzendariak ere onartu du, uste zutena baino lan gehiago egin behar izan zutela, eta lan hori biztan da, UAEren nolabait proposamenak eragin ziela, baina gero, haiei kukuak oker jo uste dute errendimenduari dagokionez ez zutela esperotako mailarik eman izen handi horiek. Almeida liderra izan zen, bere mailan ibili zen bakarra esango nuke UAE taldean, edo besteak aldez aurretik nekatu ziren behintzat, azken kilometro erabakigarrietara ailegatu aurretik, eta aldiz, Red Bull Bora talde hasieran ataka estuxamarren ibili zen, estu eta larri, baina gero aginte hartu zuten. Bereziki amezketan bera, Schachmanek erasoa jo, Blasov eta Lipovic aurrean sartu zirenean, Blasovek lan bikaina egin zuen, aurrena, Ormaiztegi inguru hartan zegoen tartea edo zulua isteko ere bai, eta azken kilometroetan buruari eusteko, eta uste dut, azken kilometroetan gertatu zena aztertu ezkero, eta ari erreparatu ezkero, Red Bull Bora taldeak
baikortasunez amaitu zuela atzoko etapa, Lipovitz oso indartsu dagoela ikusi baitzen. Hore, ziurtza Bolibarra bidean dira, Gontzagarai gana mendatean bera, biragun aurreatu dira, multzo nagusitik. Eta bi honek nik uste dut etxeko txirrundulari dela, bata Txomin da. Beste Okamika. Eta ikurra hau oso txarra da, ezkerrera nahiko bihurria, eta bi honek ondo ezagutzen da denez, aurrera egin eta aurreko taldea sartzeko asmoz egin da. Eta aurrengo mendatea Lekoitz izango dute, Lekoitz gane. Edo Santa Eufemia bezala ezagutzen da, baita ere orain lasterioko duten Lekoitz gane. Bai, Santa Eufemia goiko mendixari deitzen dutze guk, eta igoera hau bera Lekoitz edo Lekoitz gane. Euskal Herriko itzulia izan da bemeia gerotan. Gainera, orain, aspaldian ez, azkenekoz 2016 urtean. Nikola ere, izan zen egun guztia egun hartan iesaldian bakarrik eta hemen inguruko mendate guztia bera pasatzituen buruan. 2016 urtea izan zen hain justu ere, itzuliak, Markina Xemein bisitatu zuen azken aldia, talde handi xamar bat helmugratu zen, nolabait esan genezake sprintean erabaki zela, eta Luis Leon Sánchez izan zen garaile, eta gura baino lehentxiago, 2 urte lehenako itzulia bertan amaitu zen, eta orduan ere, gizon azkar bat nagusitu zen, 2014 urtean izango zen, Ben Swiftek irabazi zuen hemen goizeko esprinta, izuan behera jetxita, eta harritu egin gentuen Ben Swift igoeretan orduan behintzat maila hartan ez genuen ikusi, eta gero biharamonean Toni Martinek irabazi zuen erlojupekoa eta itzuli ura ere Alberto Contadorrentzat izan zen. Bruno Armirelek atzo mendiko mailota jantzi zuen, baina une honetan Kataluniarrek kendu dio, Marsulerrek, puntu bat aurretik jarri da, Marsuler, mendiko sailkapen horretan. Atzo etapa egin zuen bestea, Kleman Berte izan zen. Etapa ikusgarri egin zuen, gaintzan gora bakarrik geratu eta nola iraun zuen eta atzean sua izan zen, eta alde ere, Lazkaumendin gora hasita harrapatu zuten, Kleman Berte. Zoragarria izan zen, zoragarria benetan Bertetek egin zuen lana eta uste dute goraipatu behar dugula, gero azken sailkapenari begiratu ezkero ez dugu lehendabiziko postuetan ikusiko, baina aurrena Rudi Molar eta Marsularrekin batera egin zuen iesaldi hartan gainera pixu handia izan zuen, igoeran gaintzan gora, berak bere bi eskideak atzean utzi eta ordekan atzo esan genuen arraun, nolabait korrontearen kontra arraun egitearen pareko esfortzu egin zuen berriro ere Zaldibiera gerturatu bitartean, eta uste dut Bertetek erakutsi zuela, Andaluziako itzulien zergatik sailkatu zen bigarren postuan, zergatik Turrean Puigdedonen Gutxek irabazi zuenean 5. postuen sailkatu zen, edo lehen urtean Espainiako bueltan Junkeran amaitutako etapan O'Connor nagusitu zenean zergatik izan zen bera 4. postuan, uste dut hor txirrindularia dakola, maila ona daukala, oraindik bere palmaresak ez dauka izugarrizko tistirarik, baina uste dut edozein taldetan, taldearen bizkarrezurra osatzeko moduko gizona dela. Marsuler izan da, Gontzai Garaganan lasterketa buruan eta marka da gero, 2022an pasatzen, orain urrena itzulia, Gontzagaraitik eta Marsuler bera izan zen lasterketa buruan. Gura izan zen, gero Mailabiara bidean, Carlos Rodríguez gurpilean eraman zuenean. Bi pasaera jarraian urte batzuren tartearekin, Gontzagarai, Marsuler. Buruz nabile, baina Espainiako itzulia be horti pasau izan dien gero Bizkaiko begiratokira, orduan be aurrien. Izan liteke. Aurrien, edo propeletik alde egin eta horrekoak garrapatzen bera ibilizan. Eta hemen, lehengo irudietan propela ikusi dugunean, itxuria hartzen dutenik, geldialditxo bat, edo pixka darnaza hartzen hasi dela. Ez dakit, oin ikusiko dugu, 37 segundu, ia atzetik Txomin. 50 segundora doa, pelotoia. Moteban, pixka zueten da, edo apordate tranquildu indiela martxan, eta ia Txomin eta Ander komika, horre honen handik gertu dauzan, da ia sartzen dien aurrien. Ben Gili. Erreleboetan txukun ari dira, eta Ben Gili segurazki, ez dakit bat ere, Fermin, baina haserre xamarra izango da, atzo berehala gelditu zen atzean, eta Ardenak helburu dituen txirrindulari batek uste dut, bai atzoko etapan gaurkoan, maila ona ematea ezinbestekoa dula. Litekena da, egunen batean edo bestean auspoa hartu eta lasai gorputza entrenatu besterik ez egitea, baina Ben Gilik garbi zegoen Euskal Herriko itzulia Ardenak prestatzeko aukeratu zituela, eta egunen batean protagonista izateko moduko mailan egon beharko zukeela, uste dute edozeinak aurre ikus zezakeela. Eta bestea, Ardena prestatzera etorrita da bilela esan eta atzo azaldu ere egin etzena, Tibonez izan zen. Tibonezen ganditzera gehiago, esperagoen nuen. Nik favoritutzat atzo hartu nuen, eta egia da segurazki eguna lasai hartuko zuelako. Baina bestela, desnibel positiboari eta begiratu ezkero,
Flash balonan, bere helburu nagusietako batean topatuko duen zailtasuna zuen atzoko etapak. Eta atzo, ez zuen nik uste dute zer jakin nahi izan lasterketarekin, edo gorputzek ez zion erantzu, baina ez zuen etapa lehiatu ez da urrik eman ere. Osatzean emugaratu zen. Hemen, biak elkarrekin, biak bat eginda Ander Rokamika eta Txomin Juaristi, Lekeitiarra bata, Markinarra bestea, perotea hundieri aurre hartuta iesaldiaren bila doaz, bi bizkaitarrak, etxe inguruan. Bai, eta ondo konpondu behar dauke, baina berez be ondo konponduko dira, entrenamentu asko itin itxu honek alkarreaz, eta ia, hortxe Markina heldu eta lekoizera bidien aurrien sartze daukera daukatu. Ezketan ari ziren. Hau, aldez aurretik segurazki biek ala biek ere adostu izango zuten. Ea Goitiperakoen alde egiten dugun eta bakarra baino hobea izango dela orain ordekan dauden kilometrotxo hauetan aurrekoen gana gerturatzeko eta elkarri gurpila emanaz hor ari dira alegintzen, baina aurrean ere ondo ari dira konpontzen, maila handiko gizonak dira, oraindikan soka tenka eginda dago, ieskide hauen eta pelotoiaren artean, eta ikusiko dugu, nondik apurtzen den, normalean alderik aulenetik apurtzen da beti, baina oraintxe bertan sesio handia dago, iesaldia sortu nahi, eta pelotoia lotuta eraman nahi duten gizonen artean. Adostu, zan duzu, Xabier, ez dakit asko adostu duten zerbait Okamika zelan dareien jatekoan poltzio nino solteo barik, ez dut uste aurrez pentsaturiko izen handik hau. Bestelan sartukoan poltzikuen oso zer. Eta liderra, Mailotoriarekin Schachman, eta zer diozu ametxzuk, zer itzi duzu Schachman aurten itzulian ematen ari den mailaz, esan du hor eskaini duzuen elkarrizketan, oso gustora dabilera, gaurko ere oso gogorra dela, dena den, taldeak beste aukeratxo bat ere badaukala, egia da gainera, Van Wilder aurreneko 5 postuetan Soudalek 2 lagun ditu, alegia bera gutxe eginda ere, Van Wilder hor mantentzen bada, pozik izango litzatekeela. Bai, bastakit, maila ona daukela erakutsi dau, egixe esan, amendik aurrera, oin arte bai, baina amendik aurrera etapak oso gogorra direla, eta edozein momentutan tartion lehikela, ez? Gaur be, azkenengo igoera hori gogorra da, eta lehen esan dako moduen hor, talde estrategiak egiteko, ibilbidea proposada, ze arratea gainien, abantaila hartzen badu baten batek, aurrien duen lagunen batek itxaron, da talde lan eginez abantaila ateraike, edo alderantziz be bai, taldetik baten bat atzera geratzen bada, alkarrekin talde txortan doizenak adostu ezkero, handik eta metara diferentzia asko onditzeko aukeria dago. Nik aitortu behar du Fermin, Schachmanek harritutan aukala, ez duen uste atzo ibili zen mailan ibiliko zenik, ez behintzat atzoko ibilbidearen lehendabiziko erdian ikusi genuena ikusi eta gero, zeren nolabaitera aurki eta infrentzu izan zuen Schachmanek, aurreneko erdian patiara ibili zen eta bigarrengoan defensa zoragarri egin zuen, eraso guztiei erantzuteko gaitasuna izan zuen eta lasterketa oso ondo irakurri zuen, uste dut bere indarren eta gaitasunen kudeak eta zoragarri egin zuela. Schachmanik ikusten diodan arazoa da, mendate luzeagoetan lehen ere ez dela hain ondo moldatu izan. Atzo azken batean 4-6 minutuko esfortzua egin behar izan zuten, bai gaur Matxarian gora eta zer esanik ez, larun batean jokatuko den azkeneko etapan mendate gogortasunez berdin, baina luzeagoa direnetan esfortzuri biderkatu egingo da bigatik edo hirugatik, hau da, 12-15 minutuko esfortzu iraunkorra egin beharko dute oso goi mailan, eta 2019an Euskal Herriko itzulien 3 etapa garaipen lortu eta lidertza eraman zuenean ere arazo hori berbera izan zuen. Azken etapan ja mendate luzeagoetan pot egin zuen. Niretzat, orduan baino indartsuago ez dago segurazki Schachman, bere errendimenduak edo bere kirol mailak ez du gora egin, eta horregatik iruditzen zait, oso estu hartzen baldin badute, behar bada, lehen horpazurdan zuen arazo hori, orain ere horretan izango duela. Hori da, neuk egiten dudan iragarpena. Eta Schachmanen taldekidea, ez da gero errena, Van Wilderrek ez du esango palmares distiratxoa duenik, baina gauza politak baditu palmaresean Van Wilderrek. Van Wilder esaterako, aurten bertan, Paris izan, 10. tokian sailkatu da. Iaz, UAEn 4. izan zen, Erromandian 4. izan zen, antzeko mailako probetan alegia. Orain 2 urte Alemaniako turra irabazi egin zuen, Algarben podiumean 3. Polonian golturrean 4. Kontua izan beharko gizona da Van Wilder. 3 asteko itzulietan ere txukun ibiltzen den gizona da eta lan egin duen kasuetan gainera. 12. postuan amaitu zuen Italiako giroa, gaztea da, 24 urte ditu, eta nik uste dut, Soudal Quick Step taldeak, Mikel Landa fitxatu aurretik, mendatetan eta askotan,
Renko Ebenepolen inguruan ibiltzen zen eta lanik haundien egiten zion txirrendularia da Ilan Van Wilder. Eta talde horretan gainera oso ondo txertatua dagoena da, gogoan izango duzue Visma taldeak behar bada edo orduan Jumbo zenak Soudal talde erosiko ote zuen eta ibili zirenean honek irmo eutsi zion eta honek defendatu zuen nolabait ere Soudalek independentziarekin jarraitu behar zuela. Ez zitzaion bat ere gustatu beste talde batek jatearen kontu hori eta uste dut txirrendulari horrek ja orain 2-3 urte, 20-21 urte zituenean nortasun hori erakutsi baldin bazuen, orain ez duela txikiagoa izango eta horrek ere uste dut egoera zailetan aurrera egiteko lagunduko dio. Precaución, descenso técnico. Be careful, technical downhill. Bai, horrentzen dugu, ezta, Lekoiztik Aulestireko bide hori, bide estua da, eta bi ordune batzuk bat nahiko txarrak beba ditu. Pasan, aztien, oin bi aste hemen egin afizionatu mailako lasterketa bat euritzen, eta erorketa batzuk on ziren, orduan irratitxik abizadotze, jaitsi horretan kontu zibiltzeko. Eta bestetik ikusten dugu, pelotoia pixkat ontzat emon dabela iesaldi hau, apur bat arnaz hartu dago eta minutu dira egon daue aldiek, eta Txomi eta Ander, talde txontera sartzetik gertu, hogeita 5 segundura, eta logikak esaten dago, elkartuko direla aurreko honek atzitik datozen bisekin, eta peloteek ontzat emango dela, baina ikusten dugunez distantzia o diferentzia handiegirik itxibarik. Bai, protagonista daukat. Aurrera inigo. Gorka Gerriko Goitia, zer moduzko gaua pasa duzu? Nahiko txarrak izan, lo asko egin barik, baina bueno, holan etor direz gauzak eta ja karreran konzentraute gauz. Eta gaurko karrerari begira ematen du tropelak iesaldia ontzat eman duela? Ez dut uste, Ez dut uste oso iesaldi indartsue da, baina nik uste gota hau mendate hau paseo eta gero grupamak hor aurrien lagundu ingo apurtxuen uste honik eta nire ustez gaurko etapa hemen atxien da ondino. Eta beraz, isua izango da erabakigarri? Bai, nik uste dut baiet. Eta hor ikusiko da norden indartsuena. Eta espero dugu txoko lez hor aurrien izeti alezegaz. Zondo, eskerrik asko. Bale, zueri. Hemen bien bitartean, Ander Rokamiga eta Txomin Juaristi, begibistan du kate aurreko taldetxoa, horkotxen aurrealdean, autoetara ailegatu dira, horrek esan nahi du, iesaldia ordela, hortxe doazela, lasterketa buruan diren 9 lagunak, sailkapen nagusiari begira, Leo Biso gaztea da ondoen kokatua, aurreko multzoan, Leo Biso, 20 urte besterik ez, 20 urte gainera, beteta urtean, debutaria. Afizionatuetan urtebete egindako txirrendularia da, junior mailan nazioarteko probak gehientsunak irabaztakoa, eta afizionatuetan lehen urtean egin zuen urte horretan, etorkizuneko enturrean 4. postuan sailkatu zen, eta Girinoan 6. postuan sailkatutako gizona da. Berarengan itxaropen handia dute, esan genezake, Leni Martinez eta hoiek nolabait belaunaldi fresko eta goi mailako ekarri dutela Frantziako txirrendularitzaren haren ostean, are eta betxi txirrendulari gazteago aipatzen dituzte. Bata Leo Bisio eta zer esanik ez, Paul Seixas, junior mailatik zuzenean profesionaltara igo den beste txirrendulari gazte doatxua. Iaz esaterako Girinoan 6. izan zen, etorkizuneko enturrean 4. Aurten, bere aurrenek urtean, Paris Camembert klasikoan, aurrean ibili da, 5. amaitu du. Alaphilippe, lehen iesaldian... Aleginak egin ditu Alaphilippek. Orain atzean. Aleginik egin ezaren tamurik, ez du izango, asko jodu aurreneko kilometroetan Alaphilippek eta Alaphilippen inguruan, ibili dira Smith eta Gili ere bai. Eta haiek aurrean egin dioten. Atzo asko eman da Bruno Armirel, eta orain batzako antzematen arituko da seguruenik. Armirele berak ere, eta perdia, zoragarri egin zuen. Ze UAek sua piztu zuenean, honek irauntzuen lasterketa buruan, eta bakarri zen ordurako, Berxer atzean geratuta. Eta bakarrik ibiltzeko oso ibilbide gaiztua zuen atzoko etapak. Arnaz hartzeko aukerarik etzegoen, igueretan esfortzu ikeragarria egin beharra zegoen, eta mendate batetik bestera ez zegoen errekuperatzeko tarterik. Aurrera bera, Zinigo. Patxi Bila, gaur aurreneko mendate, gogorra esan dezakegu, zein izango da gaurko asmoa edo estrategia bintzat? Estrategia argi dago, hor ikusiko dienera sailkapen nagusian aurrera dauden guztiak,
eta, bueno, haber ze gertatzen den, ez? Mendarte oso gorra, eta atzoko esfortzarekin alderatuz, 11 minutu inguruko esfortzu izango da, beraz, hor beste gauza berri batzuk ikusiko ditugu, eta, bueno, konklusio batzuk ateratzeko momentu izango da. Atzo bora ua bat ikusi genuen buruz burukoa, gaur ere antzeko zerbait espero duzu? Bueno, bai, baina hor sudalda horrentxe bertan, hor sailkapen horrean bi korredore dauzkan talde bakarra, eta beraz euretaz ezanztu, eta baita treketaz. Eskerrik asko. Fischer Black darama, Patxik, aurreko multzoan, Fischer Blackek berak ere oso etapa polita egin zuen atzo. Red Bullen Lipovitzen eta Blasoven aldamenean, onduen ibirizena. Zan genuen, ua utzi eta urtean Red Bull borako maiotarekin dabilean Zelanda berrikoa. Lehen aipatu dugu Fermin atzo utsegin zuen etako bat, gure iragarpenen arabera behintzat tibona izan zela, eta Daniel Felipe Martínez, ikusi alduzu nun sailkatu zen, batetik, ez genuen etapan ikusirekin, beraz ezin genezak esan, sekulako lana egitearen ondorioz pilautako nekeak azeratu zuenik, baizik eta segurazki, ez zuen gorputzaldirik onena izango, egia da denboraldiko astapeneko lasterketak horritzen ari dela eta negu partean ze lansaio egin dituen eta ez dakigu seguru, debuta bera ere berandu xamar egin du, akaso arazoren bat izan duelako, eta hori dela eta behar bada bere entramentuak ez dauka oinarri oso sendorik, baina atzoko meintzat gorputzak ez zion erantzun eta Daniel Felipe Martínez berak izan ohi duen mailarik onenetik oso urrun ikusi genuen atzo. Pelotoiak erritmoa zertxoa emantxotu du, errepidean zabalera guztia hartuta doa, horrek esan edu. Erritmoak bikin bat behera egin duela. Erritmo eramangarrian ari direla igotzen oraintxe lekoizgana. Eta diferentziak gora, ja 2 minutuko aldea badu, iesaldiak eta iesaldian gainera sartu dira buru-buruan Ander Okanmika eta Txomin Juaristi. Zuliko laugarren etapa Aulestira bidean une honetan, lasterketa buruan 11 gizon honen bestez. Hementxe ari da sartzen, Txomin Juaristi. Bai, eta hor txauki ditu gurasuek animetan, azkenengo metroetan hor lekoiz gainen, eta berantzat politxe ez, erritxi pasatzi hor, iesaldi harrapatu alizeti eta bere jenti hor ikusti animetan, Hora, Ander Ganzabalari gara ikusten, debutaria bai profesionaletan, eta baita itzulian ere. Lehen Xabierrek esan dakoan arire, gorputzaldixan eta azpimarratu nahiko neuke bai, udabarriko honek lehenengo beruetan... Aprovechamos toda esta zona, que el pelotón parece que ha levantado un poquito el pie, comemos, bebemos bien, el día está siendo muy duro, muy largo, hace mucho calor. Aprovechar ahora el siguiente punto de avituallamiento para coger tanto el bidón de malto como el bidón de agua, importantísimo, aún faltan 70 kilómetros a meta y es importantísimo la hidratación y la comida. Ibaltu uste dut zela, kajarburako zuzendari lanetan. Beroa aipatu du. Ura, erateko... Hainbestekorik ere ez gaur, Baina atzo egia da, aipatu genuela, denboraldiko urte sasoi honetako beroaldiek alako gainbera bat ere eragin dezaketela. Nik behintzat asko egiten da, lehenengo 2-3 egun bero pixkatekin ez dago zetan izan, zekero turrian askotan 40 gradutik gora eukitzen die eta hobeto eruten die, baina hasierako honek 20 gradutik gorako lehenengo egunetan gorputze oitxuarik edo gatz asko galtzen da eta errendimentuen asko egiten da. Atzo errepide bazterrean zegoen jende asko gaipatu zuen, gaintzan gora txirrendulariak ere ikusteko moduan, mantxo, eta deigarri egin zitzaien kuloteak eta elastikoak zeinen zuri zituzten. Beraz, beroaren ondorioz, izerdiarekin utzitako gazorbana. Bai, eta ez dakit zergaiti, baina urte hasierako lehenengo beruekin nik behintzat askoz gehiago zuritzen daban kulotia, eta geroia gorputze behin oitzen da nien udapartea eta hainbeste izerdia, hainbeste gatz ez da botaten, eta hobeto egiten dira egun horiek. Zertan, zerekin ari zinen, amets? Ez hori, beruan inguruen, entzun dugu zelan zautzen, ez azteko ura eraten, eta malto zautzen, malto izaten da urarekin batera naztute, pixkate karbohidrato batzu dituen. Malto estrina. Bai, malto estrina. Markina semengo elmugo honetan, 20 gradu daude. Eta aizea finxamarra. Bai, ez da, giro da bizikletan ibiltzeko, baina oitzute bat gorputze 12 gradutan. Atzo bero zen bezala, gaur alako bero sensaziorik ez da hemen inguruan. Eta lasterketa esan dakoa, ja Aulestira gerturatu da, eta buruan diren 11 lagun horiek minutu eta 40 segundoko tartea lortu dute. Aldapa bera, luzartu da pelotoia, eta aurrengo igoera berritxura bidean, milioi izango dute, berriatura jo behar baitu lasterketak. Bai, baina milioik ondentzako... Aulistetik aurrera.
azkenien, ez dauke rampa handirik, bide ona, zabala, hau bera, oin ikusi guna lekoiz, gu beti portu gogortza jo izan dugu hemen inguruan, ez? Eta goratzen da erlojuz kontrako hemen izan nien, Euskal Herriko itzulixen, galdetu zela, ia repetxo hori platuen niongo dan. Eta zer repetxo zaten nik azken lekoiz. Portuak gogortza ditu, baina ez die luziek, 3 kilometroko igoratxo die, eta honek pasetako ez dago egingo ardurarik. Egia esan hemen Euskal Herrian oso mendate luzerik eta ez daukago, eta Belgikarrek eta hauei mendate baino gehiago muino edo gil edo horrelako aipuak, beraiek esaten duten, horiek esaten diete, nolabait ere, 2 kilometro eta erdiko, horregatik aipatuko zuten segurazki repetxo hitza, ez da? Matxariakoa dena den, errepetxo baino zerbait gehiago da, Gil edo berg, bat baino zerbait gehiago da. Groteberg izango da, Ferrin, Groteberg. Minutu askoko lana dago, Matxarian gora. Goratzen az, Matxarian lehenengo zigon zanien, Alfonso Arroiokin geratu nintzela, pixkat bidie ezagutarazteko, eta geratu ginen han behien, mikrofono bat ipinozten. Eta han beti gora, ni berra itxi. Eta nahiko zer egin izan. Igon eta berra, bixe batera itxean gora, ez da gotza. 2016an izan zen hori? Bai. Eta iesaldia izan zen elmugan, Diego Rosak irabazi zuen. Goan izango zuen, gero elmugara ailegatu eta bizikleta bi besoekin gora jaso eta argazkietarako nola jarri zen. Mendibizikletan zuen jatorria Diego Rosak eta mendibizikletan garaipenak ospatzeko ohituretako bat hori zen, eta orduan deigarri egin zen, gerora beste batzuk ere egin izan dute antzeko zerbait, bai Mati Van Der Poelek eta baita Renko Evenepoelek ere, baina behar bada aurrenekotako bat gure izan zen, Diego Rosak egindako ospakizun gura. Zuler, mendiko saikapenean ari da, kartetxo egiten Bruno Armirelekiko. Aulestiatzean utzita. Gaur Amez Txurruka gurekin, hemen Markina Semengo helmugan. Amez Txurruka bera ere itzulia ondo egintzalea zen. Etxeko lasterketari neurri hartu zion, ibilian Ametxek. Hori bai, bere ibilera iesaldietan izan zen. Eta urte batean, behastxainen amaitu zen urtean izango zen, Kajarruralekin zu, Amets, ze iesaldi, eta bakarrik ere bai, Gasteiz inguruko etapa luzea hartan bakarrik haze giroa izan zen duten gainera urte hartan. Zu eta Omar Freire biok birezinetan, egunero aurrean. Bai, eta goratzen hasi 3 egun jarraian hartute, Eugenio esan zela, debekatutan eukala udango unien isaldi hartzia, Gasteizen urte eta ez dakit nola zen etapari. Eta goratzen hasi taldekidiek isaldi hartu nahi zen, eta niatzien geldik, eta bakatzen ikusinan danak kantzaute guzela, eta behin urten nahan bakarrik, eta justo talde txori joan. Taparleko izan? Hotelera aldutekoen, dano barra itxeen du, baina bai, batzuetan online zertzen dibola da. Mendia, tarteko helmugak, irabazteko zara, lasterketa honetan, dena den lasterketa honetan, aurkia bakarrik ez, ifrentzua ere ezagutu izan duzu, aiako iesaldian, Amets? Bai, batez be, arantza hori badauket, bai, norarte helduko zan, ez? Etapa hasieran eduki genuen taldienek oraera batzuk, ni esaldian dengoen ondo sentitzen ditzen, baina atzetik betirak hasi ziren eta pixka bat hori, eta behin hori aiara heltzen ezausten dien, inderrez basa segi aurrera inaban eta morduaz gainera eta ondo sentitzen ditzen, eta gero, bajadan, erorit. Egi biztan dukago horrendik. Burito Rodríguezek irabazi zuen itzuli eura. Jauna, egun hartan ez altzuen landak irabazi, aian. Etapa. Eke landak irabazi zuen, anamaitu zen eta. Eibarren abiatu eta aian amaitutako etapa. Irudi errukarria utzi zuen egun hartan, Amez Txurrukak. Bizikletarekin baldezu bat ere harremanik orain, Amets? Nahi baino bitxiago, saiatzen az, bai, harremana mantentzen batez be, ondino lehiaketetan dabizen lagunekin eta pixka berda egin, eta peiokin sarritzen, eta apurtxu bat alde hortatik bai, baina neu ibili gitxiten. Aste honetan bai, hartu bat egun baten Gernikeko etapa bukaera hori ikusteko, baina ez dut denpora igatzen. Gustura egingo duko, baina denpora falta. Batez ere horrelako eguraldiarekin? Bai, eta jente asko gustura egingo zeunko eta bai, batez ere ikustie lehiaketa honek, eguraldi honakin eta hori, midixe moten dau, baina horregoteko aurre zen bidan dana, ez da inorrazen. Bueno, Gorka Gerka dute izan dela,
esan duena. Erne, laster, Sudal jarriko da pelotoi buru horretan, Sudalek bi lagun dauzka aurreneko bostetan, bazekin zerbait, Gorkak. Bai, lasterketa ez dutela salduko behintzat. Soudal, atzo ez bezala gaur kontrolan handiago egiten ari da, eta nik uste dut horren arrazoietako bat ere izan daitekela, Schachmanek atzo azken kilometroetan egin zuen defensaren ondorio. Oso horra, iesaldia egitea asko kostatu da, eta azkenean balio handiko iesaldia sortu da. Guk fin sartu dugu hor, pixkate eta gure arteko markak eta hor argi gelditu da, Eure Soler, Wifin, eta karrera horla jongo da, eta azkenean, azkenengo baki dudenak non gertatuko diren gauzak, eta pixkat horren zai. Patxibila, Red Bull, bora taldeko autotik, Patxibila, eta beste autoan, Gipuzkoarra badabil, Pello Olaberria, Elmugarako 63. Eta pixka eta aipatzen lehen esan dugun hori, ez? Dano dakigulen nun gertatuko dien gauzak, eta azkenengo izuako igoera horren ondoren, kilometro dagoz, tarte txiki bat dana haundia bilakatzeko moduen, ez? Horri begira, talde batek aurrien bat sartzen badu, bestiek beste bat, abantailerik ez da izan duki. Bina lagunekin, Education Fest, Lidl Trek, eta bi horiek izango dira, Bina lagunekin. Simons eta Baioli, Lidlek eta Gili eta Boden, Education Festek. Fischer Black aipatu digu, Red Bullekoa, Marsuler, OAEkoa, Euskaldunak, bi Txomin Juaristi, Euskal Teleuskadikoa eta Ander Rokamika, Burgos, BH-koa, Sepkus, Bismakoa. Hor Soudal taldea lanean ikusi arren azpimarratu behar da, ez daukala oraingoz behintzat larritasuna handirik. Leo Bizio da iesaldian doazen txirrendulen artean salkapenean ondoen kokautakoa eta atzerapen handia du. 30. postuan dago, 3 minutuko zuloa, orain 2 minutuko aldea dauka, gero lasterketak azken kilometroetan berez izango den mugimenduarekin uste dut, salkapen nagusiari begira behintzat, Schachmanek, ez zait iruditzen orain, urduritasun eta dardarizo handirik izango duenik, kezka ez da handia eta. Aulestitik, gizaburua gara bidean. Gizaburuagatik olaetatik gora, berrituara pasatzeko, milioi edo beste izen bat ere aipatu izan dugu zenbait urtean, Mereludi izan liteke? Bai, batzuetan Mereludi ipintzen dutze, baina gure inguruan milioi moduen ezagutzen dugu. Bai. Uste dut urteren batean edo geukera aipatu genuela Mereludi. Bai, batzuetan ibilbidean liburuen Mereludi moduen agertu da, baina gure inguruan ezagututa milioi moduen. Eta ezagutzen ez da bendantzako, hau esan dakoa, Eulestitxik gizaburure, oleta inguru hori dana, lea errekian inguruen, bizikletan ibiltzeko paregabi, ez? Kotxerik ez da ibiltzen apenaz, errekalbuen freskura ona, udan ibiltzeko. Bai bizikletan eta oinez edo mendiko bizikletarekin bat egin nahi baleu be, errekalbotik bada bide bat harri txintxarrezkue, pasia darra, eta lekaitxo badan karrazpion hasi eta muntxo horren arte doiena, eta leku politxe. Hemen gure Lea Artibaiko turismo gidaria, Xabiaga? Eta inbidia, mandigu gainera? Bai, esplikatu duen bezala azalpen horiekin. Peiokin adibidez, Zarreitxan sartze ginen, bide errepide normala itxi, eta beste harritxintxarrezko bide horretara, estrade bianke dala, eta... Grabel esaten den horretara. Bai, leku politxe da. Horretik, modlatzen da inondo Pello, estrade biankean. Bai. Eta Lea Artibaikoentzat, zino beto da ikarrei, esan ikusten dugu Ander, Lekaitxarra, eta Txomin Markina da. Lea Artibai ditu esan orleskari bisek iesaldizien sartute. Polita, atzo goierritar bat, Beasainen garaile, gaur Lea Artibai inguru ontako txirrendulari profesionalak, protagonista euren inguruetan. Rentxe, Txomin. Simons, Fischer Black, Baioli, Marsuler, Sepkus, banan-banako gizonak. Izen handiak! Espainiako buelta bat irabaztako gizona hor, tartean. Bitik gora eraman dute, aldea. 60 helmugarako. Gozoari dira hauek erreleboetan, makur egin da, abiadura handian, portxe duzue, eskuinien bazarrean, 60 kilometro inguruko abiaduran, orain
Patxo bat edo eta 50 ingurura jetxi zaie, baina gogotik ari dira. Helduleko hori azpi-ezkitik heldu, makurtu eta hortzak estutzen. Estatu Batuarra. Lidl Trek eta Education Fest, bina lagunekin. Lau bat kilometro geratzen zaizkie. Horrengo mendate puntuagarrian sartzeko. Mendate gozoa, ametxek esan digun bezala, errepie zabala, zoru ona, eta benditza hundirik ez. Kilima batzuk egiteko moduko muinoa. Bai, aia behin amendik isua aspirante. Parain ere bai? Eibarre arte ez dago aparteko aldaparik. Ba, hauen aukeria, inguru hauetan sartulik ez beste igoera batzuk, bai, erabaki ben kilometro batzen nahiko lasaixek eitxi, ordan milioi igongo dabe, berrutxutik ondarru eta kostaldetik zierde bara, eta handik Eibarre arte bideo onak eta talde lan aitzeko aproposak, omendatzien antolatzen badie, iesaldi hori kontrolpien eukitzeko moden. Bareinek buitragoaz be, aukera hori pello ez dakit ba. Ez, pello iruditzen zait atzoanka altzako zuela, ikutika guaek zen olako estutua eman zion, esango zuen, erantzuteko moduan ez egon da, honen hankaltzatzea izango da, kontuan izan da, bihar ez polita. Bai, nik atzo gabien egin da, beraz berba, ia zelan dauen, eta espero baino geixa izan zola, erorketa hori, azkenean ondoritxo ikustu ala gorputze zeukela ondo, hor lor hankaltzau. Bai, protagonista. Aurrera, Inigo. Jorge Azantza, Txomi Juaristi protagonista izan nahi zuen eta izaten ari da. Bai, eta erraza ez, eta gainera ikusita nola juntzen atzo etapa, eta gaurko irteera ere nahiko antzerakoa izan da, oso gogorra intentzio askorekin, eta hor egotea merito handia dauka, ez? Eta iesaldian gizon garrantzitsuak daude, izen handikoak, ze traza hartzen diozu? Bueno, momentuz ez daukat errentandirik, orain hasi da Barein ere lanean, eta hori aukerak murrizten ditu, baina ikusi behar, zergatik aurrean aplikatzen badira eta ondo juten badira urrengo tramoan, aldea baldin badaukate hor isuaren lehendabiziko maldetan, garaipen aurrean egon daitek ere. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuri. Altsasorra, Euskadiko autoan Txomi Juaristi 2023ko itzuliko aurreneko etapan ibili zen, gaur bezalaxe, eguneko iesaldia harrapatuta. Erlojupeko onak egiten ditu Txomi Juaristi, garaipen bagoa dauka, Portugalen erlojuaren kontra, horten bertan horren kaminon saio polita egin zuen, Gastizen zen saio ona atera Txomini. Gastiako etapan ibili zen aldekin da, esan bezala itzulian. Aldamenean Cristina Rodríguez eta Barrenetxe izan zituen, helmugarako 30 kilometrora harrapatu zituzten. Jaiterrek hor buruan datorren gitene handiko txapeldunak etapa irabazi zuen egunean. Jaiter, Smith eta Euskaldunak izan ziren atzetik. Javier Asturi eta atzo behaseinen etapa irabazi zuen Alex Aranburu, 3. eta 4. postuetan, urren ez urren. Hori bai, Txomi Juaristik saiatunen saria jasotzen Bastidako helmugan. Aldapatxo hori baliatu dute hor anoia eta hartzeko. Erritmo moteldu eta urpotoak eta behar bezala eskuratu alizateko. Aurrekoek antzeko zerbait egin dute, atzekoek ere bai, beraz diferentzia bere horretan. Bai, ematen dugu pixka bat, egon kortuko dela karreria ez. Ibilbidie behoine lasaixe da, minutu tarte hori eman dutze iezaldetxai eta hor mantenduko dituela moten dago kilometro batzuetan. Egotu ieztan agitu ez du utzikeriari nahi eta azken kilometroetako usain horretan gero matxerako sarbidea eta hango errepideak ere tenteak bakarrik ez, estuak direnez ondo kokatuta ibili nahiko dute eta segurazki diferentzia hori eta gehiago laburtuko da bereziki Eibar aldera gerturatzen direnean. Baina horrendik lana dago, horrendik muino eta mendate batzuk pasa behar dira. Benetako mendatea etapa amaieran daukate. Izua, matxariatik gora, iesaldian den beste
Euskalduna, Ander Rokamika ere itzulian protagonista izana da, bianako etapan, aurreko batean, gainera berritu genuen, bianako etapan, iesaldi Euskalduna izan genuen, alegia, Laurak Euskal Herritarrak, Julen Amezketa, Ibon Ruiz, Ibai Azurmendi eta Egeitiarra, Ander. Eta lehia estua izan zuen, etapako azken kilometroetan, Ibon Ruizekin mendiko mailota izan baitzuten jokoan. Ruiz izan zen aurretik. Kopuruz peloteari min emateko talde ona da, eta maila zer esanik ez. Txirrendulari hauek ondo konponduta eta gehienak ere igotzaileak eta ibilbide oso gogorretan zaildutako gizonak dira, hauek ondo konponduta pelotoiari enbideo serio botatzeko moduko kuadrilla osatzen dute. Beno, orain txasiko dira hauek aldapagora. Ja, gutxi geratzen zaie. Merelludin gora hasteko. Urtasun hor autoan. Txomeni, urpidoiak. Pablo Urtasun. Amaten. Eta entzun duzue, eraman bat bakarrik. Alperreko pixurik bat ez. Alanik eta pixu gutxienekin, nahiz eta aldapa askorik egon ez, alanik eta energia gehixen aurreatzen. Askotan, amets, ez du entzuten ze esaten duten. Baizu zergatik? Fijazioa daukagulako, ze hizkuntzatan ari diren. Bai. Jakiteko fijazioa daukagulako. Eta oingoen postu gara, ez da? Euskal entzun da. Bai. Ba, egia esan ez pentsau, asko entzuten da euskeraz tropelien, ez? Bertoko taldiek bai, baina kanpoko talde askotan be, langile asko dauz, bai mekanikari, masajistak, euskaldunek, eta... Egon badaude, kopuru kontua ez da, arazoa. Bueno, egia da, euskaldun edienak gaztelera batzu jotzen dela, baina mundu mailan dan kirol bat orokorrean hartute, euskeraz asko entzuten da. Danak egingo galebe, euskaldun guztize deusenak eginezkeo, esagerau, baina, pixkanak alortuko dugu hori be. Esan, deigarria egiten da txirrendularitzak gaur egun duen globalitate horren barruan, ez soilik kulturrean dauden euskal txirrendulari kopurua, eta euskeraz dakitenak, baizik eta entrenatzaile, zuzendari, masaje emaile, mekaniko, egitura osoa osatzen duten zenbat kide diren euskal herritarrak eta euskaldun peto-petoak. Deigarria egiten da, ez dakit baden beste kirolik, hainbesteko ordezkaritza hain oparoa duen Euskal Herriak hainbesteko ordezkaritza duen beste kirolik. Bai, azken baten zaletasun egongo da alde batetik, Euskal Herrien zaletasun ondixe onda beti, eta gai hori gure artien bezarra irabili dugu, eta zera itxiketea, eta behin kanpoko taldeko bateak ezausten, Euskaldune langile ona dela, lanen bidanien lan ondo itxen dela, baina umore aldetik oso ondo egiten dela. Ordan talderako oso erakargarri dela euskal langilez, katxonde goten dela giro ona sortzen dabela, baina ero lanen bidanien lan. Eta badauela beste perfil bat langile, edo beti keja lan asko bidalako, edo langile ona die baina giro txarra, edo giro ona eta lan gutxi, eta euskaldunek pixka bisek ustartzen ditu, lanen bidanien lan ondo, eta gero inguruko giro ona sortzen dela. Giro honean hau edabiltza, soldalekoak, eta bereziki Schachmann aspaldiko lasterketari gaundien ari da egiten, Maximilian Schachmann. Eta bere gurpilan doanak, Van Bilderrek, eta hau gehiagotan aipatu izan dugu. Ebenepulen gorpuzkera dauka. Peto-petoa, berdin-berdina, etzana. Eta bizikleta gainean ere, postura bera. Berdintxua dauka bai. Bateko... Bai neurriak eta postura, bia dauzka Ebenepolen parekoak. Giardura gehiago segurazki, Ilan Van Bilderrek izarraldea eta sendoxiagoa du, baina bestela batek matxura izan ezkero, bereziki Ebenepolek matxuraren bat izan ezkero, elitzateke bat ere aldre besibiliko Ilan Van Bilderren bizikletarekin. Eta irudi honek ikurtxe, tropela bizkor lehela. Bai. Danak hileran. Eta diferentziare laburtu da. Hoi bat segundu handitxua. Diferentziare laburtu da. Minutu eta 37 segunduko aldea. Hauentzat albiste txarra, ez dute pakerik, ez dute nahi aninako tarterik. Ibilbide gogaikarri honetan, sufrimendu, bilatu nahi duten emaitzarik aurkitu ezin da dabiltza.
Ander Rokamik eta Txomin Juaristinen lasterketa buruan zenbat aldiz ibiliote dira inguru hauetan. Ba, egunero ezin esan, baina bi egunetik behin, milioi gaina seguro ikaten da. Eta gaur lasterketa buruan itzuliko etapan. Topo egiteko ere alaxe daukate, hauek beharra. Batetan amestuko zuten, alegia. Itzulira etorri eta... No gastes nada, que solo de pasar al relevo subes un montón de vatios y conviene que gastes lo mínimo, Ellos son los que de verdad tienen que apostar por eso. Has entrado a última hora, con mucho punto honor, así que guárdate bien ahí las fuerzas y luego en las zonas rápidas y así ya pasas un poquito como los demás para no romper la armonía y llegar lo más lejos posible, pero no va a depender de ti y de tu impulso que lleguéis más lejos o menos, así que ánimo, chaval, que ya sabes cómo hacerlo. Gara, hortxe izan dugu, diferentzua. Lehen aurkea ipatu dugu eta jantzak. Milioin gora, ieslariak minutu terdirekin. Iesaldian gogoratu Leo Biso gaztea 20 urteko frantziarra da, ondoen kokatua 3 minutura dago. Orain Pagotxa Soudalentzat bari taldea hor lanean jarrita. Beti ere lasaixiago gurpilean joateko inolako kezkari gabe. Maximilian Schachmann aldea ere txikitzen ari da. Bera segurazki ondo babestuta. Atzo ere aurreko talde txiki hartan bere izan zen, taldekide bat izan zuen bakarra. Eta orain bere taldekidea gerretzeko partez barengoa jarri dire lekusita, segurazki kriskitina jotzen egongo dira. Hoxe da, milioiko igoera, merelludiko igoera gozoa. Eta barein, Pello Bilbaoren eta Buitragoren barein, pelotoiak idatuz. Pello Bilbao eta Jon Izagirre atzo. Erorien ondorioz, ez atzoko erorien ondorioz, baizik eta aurreko egunetan izandako erorien ondorioz gorputza ere mailatuta eta ez ziren euren mailan ibili, behar bada egunak aurrera egin ala zertxobait osatu egin daitezke. Erori orok alako ondorio txar batzuk guztien baititu gorputzean, normalean gorputza hazi egiten da, likido gehiago bilatu edo erretenitu ere egiten da eta sensazio oso baldarrak izaten dira eta errendimendurik onenak emateko komeriak izaten dira. Eroria zenbat eta larriagoa ondorioak biztan da gorputzean are handiagoak izaten dira, baina eroririk ikienak ere ez soilik begibistan ikusten den ubelduren bat baizik eta barrutik ere metabolismoan ondorio kaltegarria ikusten dira. Zuler pasada lasterketa buruan, beste 3 puntu beraz. Zulerren zakurako, meniko saikapenerako. Eta ora hauek orain aldapa bera, esan bezala berriatuara, berritxura. Berritxura bai. Eta bai hori Xabier, zaten duen, pixka golpe txiki baten ondorioz be, askotan gorputza likido erreten du, eta gomate ez kilo bat, kilo bi naldie izan lehik, eta ematen dago ez tala asko, baina txendurari honek limitien duzena gramuen barruen egiten beti, eta ez bakarrik pixue, baina gero astuntasun hori ezin mugitu hainkak, eta horrek alde batetik horrek eragina ondixe duke, eta gero kabaz be, ez da ondolorik eitzen, eta horren da ondorixo atzo atzera gairatu zen. Elefante hankak izatearen sensazioa. Bai, puztu egin da, harintasunik ez, zerria askatu ezin da, gorputza oso sensazio hori da. Zahagia bezala, puztuta, joango bazinak bezala, sensazio oso... Bai, txerrenularitzen artien askotan, puztuten dago, eta ikusten dutzu behar, eta siku, kanpotik ikusten da, zurra eta zala, baina norberak hori, onditasun hori gitxingoa izan arren asko gertzen dago, eta... Van der Meulen buruan dela pasada pelotoia, minutu eta 25 segundora, Merelludetik, guk iragarkitara egin behar dugu, iragarkitara bidean, lehiaketako galdera gogoratuko dugu. Nor da Euskal Herriko itzuliak izan duen garailerik gazteena, aukerak Juan Ayuso, Julian Gorospe eta Gino Bartali, utzi zuen erantzunak, esan dakoa. Tarte labur bat iragarkintzat eta iragarkin osten jarraituko dugu. Markina Semeina bidan egiten ari diren itzuliko 4. etaparekin. Berriatuan lasterketa burua. Gogoratu, iesaldian Ander Rokamika eta Txomin Juaristi. Beste jakina, etxekoak.
Eta iesaldean Leo Biso, 20 urteko Frantziar gaztea, sailkapen nagusian munduen dagoena. Pelotoia minutu eta hogeira. Ari zailo pelotoia tartea jaten Marc Schuler, mendiko sailkapenerako puntua biltzen ari da gaurko etapa honetan. Atzo ere mugitu zen. Atzo mugimendu ona egin zuen, mugimendu indartsua, nahiz eta gero errepak izan zituen. Un terreno repechero, ahora vamos a pasar por Berriatua, de Berriatua a Ondarroa, de Ondarroa por la costa de Deva y luego ya de Deva ya es llano, y con el viento del culo, un poco pica para arriba, pero hasta el Goibar prácticamente. Azantzaren mutila hemen doa, Txomin Juaristi. Bai, esaten zen, hori ez, ibilbide gora beratzue, Ondarrutik kostatik Debara. Esan beharri bautez zuen, Amets, esan beharri bautez zuen. Hori da, honek badaki Txominek, nun dago esan harriko eskor dana, bai. Baina, zaipatu nahi dagoen neuk berdina esatela, Ondarrutik kostatik Debara, baina mutleku astu dugu, eta niri kontu hartu oste. Era? Tartien mutleku dagoela. Eta horrekin batera, buelta gabirinaz lehen lehartieko gida lanak itxeron zen nien, lea errekian inguruen, Karraspiotik muntxi horrela daoela bidie, baina lekeitxotik izan dut, lekeitxoari mendesa da. Orduan, inorra sarratu orduko, zuzendu, mira, bai. Diferentzia gero eta laburragoa, Bahrein oso serio jarri da. Minutu eta 18 segunduko tartea hauek zerbaiten itxaropena badute. Trago Balantzian eta Fermin badakizu oso maila hona erakutsi zuen, Pello Bilbao ez dakigu zein neurritan izango den osatuta, bestela gaurko eta biharko etapa sasoi betean izan ezkero behintzat, Pello Bilbaorentzat etapa bikainak dira. Gaur iraungo balu, igoeran, iraungo balu. Etapa aproposa da, eta nik hasi nahi izaten, atzo bera egin zen, baina ez zeuen, ez dakik gaur ze gorputzalderekin, baina esate ban, gaurko etapa utzi pasatzen eta Gernikarako ia buelta gozatzen, baina gaur hor daudien taldetxo bat osatuko alitz, Pello bizkorra da, ondo geizten dau, isuko jeitxi hori oso askarra da ziran, eta gero beko aldien baditxu bihurgune batzuk zailak, eta berak horre ondo moldatzen da, eta etapa proposa da, baina ia zer gorputzaldeoken. Gaurko gakoetako bat, eta lehen etapa hasi aurretik ere hala azpimarratu dugu, jaitxiera da, igoera beti da baldintzatzeko moduko zailtasuna, baina gaurko honetan segureski gainean izango den taldetxo hartan, teknikoki norbait oso jaioa izan ezkero eta ausardio jokatu ezkero, atxero horrek lehen ere, lehen baino gehiagotan erabaki izan du, etapako emaitza edo gutxienez baldintzatu. Bai, atxero horrek bi parte oso desberdina daukez, hasiera baten penditza hundiz eta ibilbide oso bizkorra, rekta hundizekin, eta gero bihurgune zarratuek, eta gero beko aldien penditz gitxia, baina bihurgune asko eskerrezkume, peraltie batzuk alderantziz daukate, eta horrek... Eta itxiak izan gabe ere, teknikoki zailak. Bai, batez ere peraltie gaitik, ez? Kanpora ateratzen da horrek, eta sustoren batzuk beti hon izan dira. Eta, bueno, gerton inguruko garen ezagutzen dugu. Egizan atzerretarra behar, Euskal Herriko itzulixe urtero pasetan da hortik, baina teknikoki pixkate trebizen dira hor ondo moldatzeko. Kanpoti begiratuta norbaitek esan dezake bihurgunerik txarrenak hartzeko zailtasunik gehien dutenak oso itxiak izaten direla, baina beste batzuetan gertatzen da, hain itxiak izan gabe, itxuxamarrak baldin badira, edo bi edo jarraian baldin badira, eta peraltiak eta nola dauden, haiek ere ez direla bate errazak izaten ondo hartzen. Askotan horrek ez, ematen dabenak bat nahiko zabala dena, eta bukaeran berriro izten da, eta horre eruten sorpresak, eta peralti aldeantzi bat, beti kanpora ateratzen dago bizikleta, eta horre batzen dira arriskuek. Gaurko azken mendate horretan, zoriona eta zorigaitza biak bizi izan dakoa da, Enric Mas, 2018an, bere aurreneko garaipen handia, igoeran lortu zuen, arraten amaitu zen etapan, Matxariatik gora igota. Eta zer da, eta 2022an, itzuliko aste oso aurrealdean egin eta gero, azken etapan, mendate hori geisten, erori egin zen, erori eta 3 minutu eta 18 segundo utzi zituen. Jon Izagirrek, etapa irabazi zuen egunean, Jon bera ere irabazi aurretik erori egin zen, arraten gora. Egun hartan erori zen Enric Mas, gaur jetxigar duten mendatean. Eta dena esaten hasita Enric Mas egun hartan, Pello Bilbaoren gurpilan zikoan.
Pello jarri zen buruan, Pello bihurguneak ederki trazatu zituen, zirrizturi gutxi gabe, eta Pello hori jarraitu nahian, errepidetik ateratzen Herri Mas. Orain atzeko taldean, pelotoian ikusten dena da gainera, kilometro batzuetan lanean ari diren txirrendulari horiek gero badakite izuan gora zer gutxi egingo dutela eta ikusten da intentzio handiarekin ari direla lanean, ordekan jende gehiagok egin dezake lan eta erabat indar ustutzen ari dira eta diferentziaren laburtzea horren lekuko. Bai, eta gaurko etapak emote ban, aukera hori egon lehikela, iesaldia handi bat eta bi lesterketa egiti, iesaldiaren aurrean etapa garaipen hori eta gero sailkapen nagusikoak atzetik mugitzea, baina ikusten da gaur egun zer ez dagoela regalatzeko eta dana disputatzen ala eta beti dago bat eman laneako prestatzen. Ondarroan da, lasterketa burua. Hemen iesaldi bat izan genuen Euskal Herriko itzulian. Iesaldi ona, iesaldiak arrakasta izan zuen amaieran. Estu hartu zuten Lefebreren mutilek egun hartan, Julian Bernard. Lefebrek talde utzi du, Sudal taldea. Makina bat urte eta gero. Makina bat garaipen eta gero. Haitxe. Urteak eta garaipena. Asko. Zintoka garaipen. Eta garai batean gainera arbietago klasikoetan eta bereziki nabarmentzen zen Lefebreren taldea. Esizenetik dena kontatuta, milatik gora ditu Patrick Lefebvre. Eta taldeari erabateko nortasun eman zion arbidetan, etzen ura bezain talde arrakastatxurik izan, bai Ruben eta Flandriako turrean, eta gero bere ametsa Frantziako turra izanik, Ebenepoel arribitxia ere sortu zen Belgikan, eta orain taldearen egitura aldatu, eta arbidetako klasikoetan ez daukate lehengo mailarik, baina itzuli handietako ametsa jorratzen mintzat ari dira, eta Lefebvre ezin ezagutuko taldean, baina hor dabil, orain ere. Peloton gap is going down. We need to increase the speed to have chances, boys. So keep on rolling, keep on going, and keep on believing. Still far to the finish, but keep on pushing. Juan Magarate, iesaldian bilagunekin, Bodanekin eta Hillirekin, hemen atzean Frantziarra. Education Festek hause dauka, geratzen zaion hause da. Iesaldiaren aukera. Hemen diferentzia laburtzen arrazoietako bat hori da. Aurrekoek azken batean etapa garaipenaren jokoan ibili nahi baldin badute izuan gorako ere indar batzuk erreserban utzi beharra dauzkata euren giharretan eta aldiz atzean lanen ari direnek izua magalean amaituko zaiela lasterketa eta hiek indar ustutzeko beldur gutxiago dutela. Eta horren bestez abiadura handiagoan joateko aukera dute. Ondarroa atzean utzi eta orain itxasertzean, orain metrikurako norantzan da lasterketa. Tolosako barnealdeko lurretatik itxasertzeraino etorri da itzulia. Eta burrengo mendatea izango da, izua, Matxariatik gora. Izutzeko moduko zailtasunarekin. Uste dut Matxariak eta Krabelinek eta hoiek ere erakusten dutela txirrendularitzaren aldaketa nolakoa izan den. Garai batean pentsa, Eibarko bizikleta eta Euskal bizikleta eta zenbat urtetan izan diren arrateko igoera eta bar inguru horietan eta beti izuako ohiko igoerari eultzen zioten. Azken urteetan txirrendularitzak izan duen aldapa motz piko tente sigisagatxuen bila, urteroko kontua da itzuliak, Krabelin ezpada Matxaria, Matxarian ezpada Krabelin edota biak aldi berean igotzea. Beraz, horrek ere, ibilbide nolakoa
nola aldatu den erakusten du. Bai, baina, bueno, batzuetan atzera behiten da, ez? Hemen adibidez, ni proposatzen da, hemen murrikun eskumera hartu eta Kalbarion gora, apurtxua laburtu eta ibilbide gogorra behitxie, baina, bueno, erabaki ben, betiko bide, ohiko bide, zabala, laue sartzia, eta, bueno, pixka bat, danetik dukida etapak, ez? Batzuetan errepide estu gogorroiek eta beste batzuetan, ondako epe komendia. Kalbario ere polita da. Bai, nik... Ez da oso mendate serioa, baina berez nekeari, berez amatxoa bere alea jartzen dion horitarikoa. Ni bukaera politxe ikusten da, leharti baiko gora beragoek, bai, Gontzuare gaina, Lekoiz, Milioi, eta horre danei gero Kalbario gehituz gero, eta gogorra egin nahi zen ezkero, lastur gozartu lehik, handik elgoi barrera eta hori, baina, igual, egunero inguruen dagozen danak sartzi ez da egokixena, eta politxe zen leken, inguen eraki da, etapa laseixago bat, hemen taldiek lan egin deixela, eta apostu, azken goioera horretan egongo da. Txerrendulariak gogortasunarekin beldurtzea ere ez dela komen izaten. Bueno, gogortasune azkenien txerrendulariak eurek emoten dutze, ez? Sartu zein kez inguruko aldapadanak, eta bai, ibilia gogorra, baina espadoi ez bizkor, ez da ingo gogorra itxe. Eta gaurko momen topera urten, eta nahiz eta kilometroz dutzu lautadan egon, etapa gogorra itxengo da gordo. Ba, itxura batean erritmo polita die jartzen baren, itxura pelotoia daramana kontuan izan da. Luze darama, pelotoia barenek. Erditik aurrera bintzat. Hankajokoari begiratu, Fermin. Kadentzia osonarekin eta beraien itxurari begiratu ezkerora ikusten da amorrazioz ari direla pedalkatzen, Hor errelebak ematen ari diren bi hoiek, uste dut dutena ustuko dutela. Ba, eta hor ikusten dugu lehengo, bere pantalla txorri begira, horrek jakingo zenbat minutu, zenbat batiotan egin lehik esan, baitxe aurrekuek zenbatien julik esan, eta gaur egun dana oso neurtute dago, eta onduen bere ritmu ipiniko dago eta kontrolpien dago esanak. Bueno, burua motrikun da. Eibarra zenbat kilometro falta den, hori ere kalkuletu nahiko duz, zeren berari seguraski agindu hori emango zioten, matxeria bitartean, hasi bitartean behintzat lanean aritzeko, eta horren bestez 15-25 kilometro ze falta den aztertu, eta bere gorputzeko sensazioak esfortzu horretara egokitzeko ere oso informazio baligarria. Bai, eta nik beti izan, txerrendularisok oso ohitute buruko kalkulu asko erabiltzen, zuk esan duzun, kilometrotan bai, baina kilometrotak gero denporara pasatzen dira. Eta orduan berrogei kilometro orduko, 20 kilometro badia ja kalkuletan oso zeman minututan horren beste bati erun daike, eta momentu hori zabiz, kalkuluak egiten, gorputzek norartea aguntatu izan jakitzeko. Hemen aurrean, Van der Meulen, Pasens, Pickering ere hor da, hauek ondoen kokatua Kolombiarra dute, Buitragorentzat igoera da, Matxariakoa, Buitrago igotzaile petoa da. Bai, eta pendizo eta ondo moldatzen da, eta berarentzako oso egokixala guzti, bai. Minutu eta hogei. Itzuliko laugarren etapa zuzenean, Beasaindik abietu den etapa. Jainango Turreko etapa amaituta da. Goizan, hemen Goitza Martzelan lanak eginda ziren, Aron Geitek irabazi du. Eta Xabier Berasategik gaur ere, aurreneko 10etan sartu da. Etapa bat izan ezik, denak aurreneko 10etan bukatu ditu Berasategik. Zametzala, Geit, garaile, iaz Burgos taldean ibili zen, Aron Geit. Hor lastima da, lasterketa horrek duen mailarekin, puntuak eskuratzeko gutxienez 5. postuan dagoela salkatu beharra, eta 5. postutik atzera salkatu ezkero ez dagoela punturik. Eta hori da, hortxe arramazkatzen ari da 5. postu hori, baina
puntuen bila joan eta punturik gabe ari dira gelditzen orain arte behintzat Xabier Berasategi bikain dabilenak. Tristea da araño joan beharra. Puntu bila, hori da tristea. Bai, baina, bueno, gaur egun lehen esan dugun oso globalizaute da txendularitza eta ezer nahi dabenak, mobidu behar. Azkar pelotoia, Azkar, bi konturekin ikusten da azkar. Pelotoiaren luzera eta aurrekoen joa eta pedalkera, Hor abiadura sumatzen da. Hor mutrikotik ateratzeko aldapatxe horretan ere ziztu betean. Eta hauek hemen maila handiko gizonak erreleboetan ere ikusi debalderako bide honetan zeinen azkar ari diren erreleboak ematen. Abiadura zenbat eta handiagoa erreleboak ere azkarragoak izaten dira, laburragoak. Eta hemen sarri-sarri ari dira pasatzen eta sokatira oso tenkatuta dago orentxe bertan iesaldiaren eta pelotoiaren artean. Saikapen nagusia dagoen bezala dago, baina itzuli hasi aurretik esan izan baligute laugarren etapan, helmugarako 36 kilometrora Bahrein azalduko da pelotoi buruan, Bahreingo gizonek eramango dute pelotoia. Pello izango genuen dudarik gabe buruan Pello saikapen nagusian horri izango zela eta taldea lanean jarrita, baina ez da horrego konturik, zoritxarrez. Bai, pena bada, baina Holanda ez da, momentu baten, hainbeste denporako lana pikutara joaten da eta barrio zerotik hasi behar, gorputzara itxi pixka rekuperetan. Eta etorriko da bere honera, azkenen, pikutara joaten da karrera honetan, baina egindako lan hori hor lau eta oinguen ezin bada urrengo karreretan erakutziko dugu. Hori da kirol askok izaten duten edo kirol guztiek ezkutuan dutena ez. Normalean leian ikusten ditugu, txirrendularik onenak ere garaipenak ospatzen ikusten ditugu, erraz, sasoiko eta aurkariak menderatzen, baina atzean itzalean ze landagoen, zema sufrimentu dagoen, ze eguraldi txarrarekin entronatzen. Media 43,5, average speed after the average 43.5. Hori guztia ez da ikusten eta uste dute hori gutxienez hitzekin pistaratu beharko genukela. Txirrendulari hauek mailarik gorenekoek ere izugarrizko ahaleginak egiten dituzte, ez dago sinisterik askotan gaur egun gainera prestaketa hain zorroztua dagoen honetan, altuerako konzentrazioetan, dietaren zainketan, egin beharreko beste prestaketa osagarrietan, zenbateraino saiatzen diren, zenbateraino baldintzatua duten euren bizitza, profesionalak dira, baina egun oso ontarako bizi dira eta gero erori batek dena pikutara bidali dezake eta egindako lana eta oinarria horre egoten da, eta gaur ezpada bihar agertuko da. Kirolariak maila baldin badu, baina egia da goraipatu beharko genukela txirrendulari hauek zaintzeko eta euren errendimendua mailarik gorenera eramateko egiten duten lan zinez profesionala. Deban, une honetan Deban lasterketa. Eta Deban ja eskubi aldera hartu behar dute, barru aldera egin behar dute, mendaro aldera. Ez esaten ari zinerakin lotute, Xabier, neguen justo aramulukin hemen alkartu nintzen, eta bere hitzepe horrek ziren. Hau itxusi ari jartzen ametz. Hain presiñoi edana, edozein posturako, hain zaindu bierra, detaile txiki danak eta itxotasunez, beti zaindu izan dau txirrundula izan, entregamentuek, jana, bestie, baina oin dana limitera irun dagoela, eta horrek azkenean desgazte ondixo sortzen dago, psikologiko. Oso muturrera eraman da, eta batek egitea nahikoa, aurkariek ere ura egiteko. Zeren zu atzeratzen baldin bazara, kanpoan zauz, beraz, batzuek sortzen duten joera horretara, egokitzea beste erremediorik ez da gelditzen. Hemen hasi da, bakoitza bere astoari arre egiten. Quinn Simmons, zalea da. Akordion hautsi duena eta erasoa jo duena. Zalea denez, bazterrako bidean. Bazterrak mugitzen. Diferentzia ere laburtzen hasi da eta aurrean ere urduritzen segurazki eta horrek hautsi du orain arte izan duten koordinazio ona.
Danak alkarrekin junde, aukera gutxi zail baduken, hola nazten bario nio txarragoz. Hemendik eta Ibarra arte onio kilometro desente daoz, bideo honakin eta ondo konponte, ondo iteko moen, baina azten bario mokoka jai dago. Amasiba kilometro, geratintizki, Ibarra llegatzeko. Lehen elkarlanean gurdi beretik aritu dira tiraka orain, bakoitza bera astuari arreginez. Vamos, Oka, seguimos con el esfuerzo, regulando, tu objetivo es llegar con diferencia a pie de Isua. Atrás sigue la diferencia igual, tirando el Bahrein. Venga, ánimo, opa, disfruta que estás en tu tierras, hay que demostrar hoy. Ander Rokamigari animoak, autotik. Entzundo Fermin, Euskalduna zenturik ez, baina upa esan da horrek. Ikasta dago, erakutsi dio. Aioa. Irakatsi dio zerbait Anderrek. Gare batean Astana eta ikusizan genituen, Jon Izagirreren edo Alex Aranbururen lorpena zirela eta txirri askarekin ospakizunak eta egiten. Euskaldun petoak bezalaxe. Schachmann lider, Maximilian Schachmann. Gaurko azterketan zer moduz moldatzen den, gaurko mendatea benetan baita gogorra. Eta ez da inoiz ondo moldatu, aldapa luze eta gogorretan Schachmann. Arnasa luzeko gizona izan arren mendateetan izan du gabezia pikin bat. Maximilian Schachmannek. Lehen emanaldiaren hasieran beroaren kontuak eta aipatu ditugu, eta graduak eta geukalako bero sensaziorik ezpadmea daukagu, begira, hor lepatzean, gorputzaren temperatura alde neurria behintzat jetxi edo gutxienez ez berotzeko eta errendimenduari lagutzeko nola sartu duen izotz poltsatxoa Maximilian Schachmannek. Aurten azken urte hauetan errendimenduari gehien lagundu dion kontuetako bat ere hori izan da. Temperaturaren kudeaketa, ikerketa guztiek erakutsi dute temperatura zerbait igo ezkero errendimendua jaitsi egiten dela eta horren bestez horrelako xehetasunak gero eta gehiago zaintzen dituzte hainbesteko berorik egiten ez duen kasuetan ere. Hirugarren ordu beteta bat bestekoa, 53tik gorako izan da. Ondo gorako ere, 53,6. Ibilbide gora bera txuan, ez ahaztu, 3 ordu egin ondoren ageri den bataz bestekoa iragarketara bidean, lehiaketako galdera egingo dugu, norra itzuliak izan duen inoizko garailerik gazteena azken sailkapenean. Iazkoa, Juan Ayuso, 50. izan zen Julian Gorospe bitan ere irabazitzuen, itzulia, edota ia gerra horretik izan zen garaila. Gino Bartali historikoa, zein izan da hiruetan gaztena, itzulia irabazten gaztena. QRA, Instagrameko kontua, ite.eus ataria, zuen aukeran dozkazu denak. Horain irarkiak eta laster egingo dugu berriz bat, ia beste tarterik gabe amaitu bitartean zuzenean eskaintzeko.
iesaldikoen aukerak zapoztu dituzte baringoek. 24 segundora gerturatu da pelotoia. Mendaron, lasterketa une honetan, Mendarotik Altzolara, Altzolatik Elgoibarra, eta Elgoibartik Altzagatik barrena Ibarra egin behar dute, baina esandakoa. Lasterketa buruan ditugun 11 lagun hauek, 2 minutuko tartea ere izan dute, zenbait kilometroz, baina barein jarri da eta jarri antzematen ari da ederki. Hor, aldeak daraman bidea, gainbera baitoa aldea. 20 kilometro gutxian asko jandio, lasterketa buruari pelotoiak. Bai, larra egitan, ez da biharrezkoa, azkenien igoerara minutu erdi batekin saltzen dintzita ez da ardurarik, atzien ongo da karreria, baina baten dago, harina batzeko asmo dukela. Eta ez dakit, Bahrein taldea zerbait lortu nahi izaten duenak lan egin behar izaten du, baina ez dakit Bahrein taldeari askotan beste askori bezalaxe, lan asko eta sari gutxi ez ote zaion egokituko gaurko etapa honetan. Uste dut, hor Buitrago edo Pello bete-betean egon gabe ere mugitzen baldin badira, atzo ikusi genuen haiek baino txirrendulari indartsuagoak badirela, eta Buitragoak eta hauek ere atzerapen izugarririk ez dute, eta horren bestez askatasunik ez dute izango. Soka motzean lotu nahiko diete, eta uste dut gaurkoz Buitragok atzo erakutsitako sasoiarekin behintzat ezin menderatuko dituela Eskilmose, Almeida, Schachman, Lipovitz, horrelako txirrendularia. Beraz, lan egiten ari dira eta hori txalogarria da, gero ea ze sari jasotzen duten, hori helmugan ikusiko dugu. Bueno, beste gai bat ere aipatu nahi nuke, albiston bat izan baitu gaur, ziklismoak. Proiektu batean aurkezpena izan da gaur. Jon Odriozola nekagaitzak ibilian. Amets, harridur aurpea jarri dira. Bai, interes handiko proiektu bat zuzenduko du Smart Lock enpresaren babesarekin. Betik hasiko dira, esan dutenez, utxetik, eta aurreneko egin beharra, hori, oinarri hon eta sendo bat antolaz izango du oinatiarrak, proiektua gainera, eta uste dut hori dela azpimarratu beharrekoa 5 urteko bermearekin abiatuko dela. Alegia gauza kondo egiteko denbora izango du. Jon Odriozola. Minuto 15. Se pone Cofidis también. A ver si les llega esto a los compañeros de escapada y sois capaces de ir un poco con ritmo hasta el puerto, ¿vale? Para lo que, si tenéis esta ventaja por lo menos para empezar la parte dura, pues eso que os lleváis, ¿eh? Ánimo, ¿eh? Eta, Jonen egitasmoa boluen zer? Bueno, horixe, Smart Lock enpresa izango duela, babesle nagusi, Smart Lock ezaguna da, kirol munduan Eibar futbol taldearen babesle nagusia da, gaur egun, Smart Lock. Baina, esan gaztiekin... Bai. Korrika eta presaka emaitzak eta onurak alde batera utzi eta hori, esan dakoa, oinarri sendoak finkatzeko urratsak emateko denbora behintzat bermatuta daukate eta gauzak ondo egin nahi dituzke, Jon Odriozolak esan bezala, ibilbide berri honetan. Hori gaur goizean, proiektoren berri gaur goizean izan dugu, urratsukoa da enpresa, Smart Lock enpresa sortu berri xamarra, edo, urte batzuk badara matza, baina izugarri azten ari dena. Eta Jon Odriozolak urteak egin ditu, zerbaiten bila, ez du amore eman, eta azkenean ustekabean. Sortu zaiola aitortu du, eta erabat ilusioz beteta dago. Lehen Murias taldean manager lanetan, Euskaltel Euskain zuzendari lanetan, eta urte asko ziklista bezala egin zituen Jon Odriozola oinatiarra esan bezala, proiektuaren buru. Afizionatu mailako talde horren bestez. Bai jauna. Notizionak, zuzez nago moden, ikusiko guia forma altzen dagoen, eta aurrera dagoen gauzak nahi moden. Eta esan duten ez gainera, gazteek, bizikleta gainean lehiatzeko aukera izateaz gainera, enpresarekin,
halako harreman berezi bat izango dute, bateko heziketa jasoko dute, enpresan lan egiteko aukera, ordu batzuk enpresan lan egin, egun erdia, beste erdia entrenatzeko edo dena delako egiteko. Lanbide heziketan dagoen eredu dualaren antzeko zerbait horren bestez. Smartrock enpresak logistika aholkularitza, proiektu kudeak eta enpresa eta osasun erakundei aholku integrala eskaintzen die. Beno, hemen 23 kilometro minutura eraman dute berriz ere orain Cofidis, ara? Alex Aranbururekin honek, uste dut, Alex Aranburuk atzo erakutsitako mailarekin gaur ere Gorka Gerrikagoitiak lehen esan du, eta... Ez daude, biharkoaren zai, Xavier? Espero dutela, Gorka Gerrikagoitia berak esan du, gaur ere atzo bezala espero dutela Alex aurrean izatea, eta uste dut, atzo alde batetik Alexek errendimenduari dagokionez konfiantza handia jaso zuen, eta atzokoaren amorrazio pixka bat ere barruan izango du, beraz ez dira osagarri txarrak, gaur ere sufrimentu azken muturreraino eraman behar denean, gutxienez motivazioz osatuta ibiltzeko. Bai, eta Alexek gauza badauko, ez? Aldapa hori igual gehitxo izan leike berantzako, baina gero gehitxieran, Alex ez lan bajatzen da ikusitxe, barrio taldien sartzeko aukera daukez. Orduan nik ez neuke baztertuko, ez? Alex orantxe bete-betean dabil. Altuerako konzentrazio eginda da Tirruna amaitu eta berehala joan ziren bere eta Jon Izagirre teidera, altuerako konzentrazioak batzuetan denbora pixka bat behar izaten du, handik etxi eta gorputzera egokitu eta errendimendu ona emateko, baina ikusi genuen batak zain besteak Miguel Indurain sarian ere oso ondo prozesatu edo oso ondo barneratu zutelan egindako lana, ez zutela parteko nekerik bilatu eta atzoko garaipenarekin uste dut Alex bete-betean dagoela eta horrelako sasoialdiak aprobetxatu egin behar dira, eta uste dut Cofidis taldeak erakutsi duen oraingo jokabidearekin hori nahi dutela Gorka Gerrikagoitiak eta Bingen Fernandezek. Alex Aranbururi hemen itzulen izan dezaken aukera horietan alik eta zukurik handiena edo honen ateratzea. Elgoibar. Bai, eta ixuko igoera hori, matxaritik gora, goixen amaitzuko balitz, zailkapen nagusiko liderrak, igotzaile hobi edo osabez baino, baina behien amaitzute igual topera bai ongo dabe, baina beti gordetan apuntitzu bat, besti ezer lehenko dabe ez, eta Alexek hori ondo igon lehike, ez da minutu askoko igoera bai, eta segundo batzuk galdu arren, barregu sartze dukera badaukez. Bederatzi 10 kilometrora hasiko da igoera, Matxariatik, itzuliak 5 garrenez igoko du gaur. Aurrenek urtea 2016 izan zen, Diego Rosa izan zen, buruan, iesaldia elmugaraino eraman zuen Diego Rosa. 2017an, Luis Menges izan zen, Matxarian, lasterketa buruan. 2018an, Enric Masek, irabazi zuen etapa Matxariatik gora, eta 2019an, Luis Leon Sánchezek. Esan bezala, gaurkoa 5 garrena izango du itzuliak Matxarian. Eta igoera gogorra, bideztu eta igoera gogorra dauke. Txomin Juaristi eta Ander Rokamika, bi euskaldun gaur, iesaldian. Eso es, Chomín, lo que te dice Pablo, que ya sabes que muchas veces hay en esas subidas tan duras, lo que nos mata es el arreón de la colocación o de que se hace abajo, Al final, si llegáis por delante es importante, Ahí a tu ritmo, que la etapa está siendo muy dura para todos. Ya llamamos la atención prácticamente para los vehículos. Horrein, azte pare bat Txomin Juaristirekin izan ginen hemen, Matxarian. Ez genuen mikrofonoa jarri, igoera bukatu eta gero emantzizkigun azalpenak. Hobe, hola, mai. Esantzikonet, zai jola bat ere gustatzen. Igoera hori? Ez igoera hori eta zantzekoak. Ez titula bat ere goko. Begira, badara matez. Alex aurrera. Alex aurrera.
Atzean Jon Izagirreben bere gurpilan duela, eta Jonathan Lastra, taldeko 3 euskaldunak hor. Beste biak autoan zuzendaritza lanetan. Errepide zertxo edatera egin da. Gurpidera Jon Izagirre sartu da eta begira nolako esfortzu egin behar den metro gutxi batzuk aurreratzeko. Hor beti luma batzuk joan egiten dira, baina derrigorrean egin beharreko esfortzuak dira, eta babesean egitea komeni abiadura altu horietan. Eta kokapena duen garrantzia ikaragarria da, jakitun dira, beraz, horrentxe bai, etapa lehiatu behar duenak, aurrean behar duela. Bai, ezinbesteko da hor aurren sartzia. Ze askotan laguntzen dago esan taldekide horrek, bapati engatzen die, gero atzera obasa ezin pasau, eta horre denpora gitxixen zabaltzen antartie gero berrezkuratzi oso gatxe izan. 4 kilometro pasatxo. Aldapa horazteko, etapako azken mendatea, etapako mendatea. Ander Okamika. Vamos, Oka, ya conoces, ese puerto son 12 minutos de esfuerzo que vamos a darle todo en la carretera, Venga, ánimo. Ba, lehen zan dugun, sekulako portue, baina azkenien 12 minutuko esfortzu bat, onduen, ia zer bete. Ander Okamika, berak ere inork esan gabe badaki hor ze topatu behar duen orain. Miseria garanta, Amets? Bueno, pentsau, doien lekuen jundeta miseria baino... Sufrimendu latza. Bai, sufritu bai, baina guztua sufritzen da momentu dio. Bai. Pelotean atzean joan da baino, asko zero beto, gaur lasterketa buruan kilometro batzuk egin da, baina orain hor aldapa ora sua pizten denean... Miseria izaten da bestie. Gabonetan, hotza, eurixe, 5-6 ordu indiar, jauzi, erorikoak, lezinek horrei miseria, baina, bueno, hemen sufrimentua bai, baina miseria neuk esango. 3 kilometro terdi. Bataz beste 110 gorako penditza. Zatiri gogorrenak 120koak. Igitaia bezala okertu da rekomendatea, Fermin. Bai, horixe. Momentu batzuetan, errepia hormigoi elementzat eta espaldian da pasau, baina... Bai. Lakarra, hau bera itxen esan. Asko heltzen diona, bizikleta errepidera edo hormigoira itxatxita gelditzen den horietarikoa da. Errindulariak okertu eta bizkarra erabat txolkortuta ikusten den mendate horietarikoa. Eta 11 segunduko tartea baino ez. Hau da, etapa ia osoan lana beltz egin eta gero ametsa zapuztea. Hau da, pelotoiak agintea sartzen duenean ieslariek izaten duten destinu petrala. Baina ies egindako txirrendulari horiek eskarmentua handia dute eta horren jakitu dira. Batzuetan eurak izaten baitira. Egin behar hori bera izaten dutenak eta aginpidea ezartzen dutenak. Bai, normalien nola izaten da, ez da, iesaldi hartzen osun momentuen badakizu normalien destinue, petrala izango dela, baina, bueno, beti hau esperantza hori, eta esperantza hori kolpeta, hau bera, bihar, egunen baten suertetan da, orduan, Ez, eta bada, zerbait agertzea, eurek ere mugitzerako inor baino beto zegiten. Nekez egingo zutela bidea, baina euren buruaren berri eman dute, euren inguruetan, euren herritarrak eta... Txomi eta Anderrek, euren herrixetan aurrien pasatzen, zaletu egorrik guztia bada, eta taldiei be, mailotori erakustia eta babesliek telebistan nahi beste minutu ditie, bere onurak erakatzen. Hori palmaresetan ez da agertzen, baina txirrendulariak bere barruen eramaten duen pozetako bada, zalantzarik gabe. Euskal Teleskade gaurregoan Isasarekin izan zuen protagonismoa osako etapan. Xaber Isasa gainera azken 2 kilometroetan sartuta harrapatu zuten gaur. Txomin Juaristi izan du, etxe inguruko errepide hauetan Euskal Teleuskadik lasterketa buruan. Eta Ander Okamika bestea lekeitiarra. Eibarko saiatz bidean. Gaur ere aldapa, gero egingo den esfortzurako
zertxo bait gorputz egokitzeko. Lehen dagoen nekearen faltan. Eta handerri buruz berdain behitxu, triatletik pandemiaren ondorioz, triatletik ez dagoela eta hasi izan probatzen txirrendularitza eta behitxu, ezkenean bere hilbide egiten duen. Klasea eta kalitatea dagoenean, txirrendularitza alderdi horretatik eskerroneko kirola da, eskerronekoa da. Kirol teknikoagoak, umetan landutakoak espalin badira, zail izaten da gero nabarmentzen, baina hemen kalitatea, motorra. Eta ekina. Hemen dago zua orain, Bide gurutzera bidean, denek nahi dute aurrean sartu, denen zalekurik ez dago, eskubira hartu behar dute jetxiratxo bat, eta berriz ere eskubira eta sartuko dira bide estu-estuan. Hemen dago joa. Begira joa. Ikeragarria, hor, sprint bat prestatzen dutenean bezalaxe, mendatearen sarrera prestatzen, bereziki Lidl Trek taldekoak eta baita grupamakak ere. Eskilmose aurrean eraman nahi dute. Eskilmose gogoan izan, favoritoetako bada, iaz. Zulian hirugarren postuan sailkatu zen azken egunera arte lidertza eraman eta Juan Ayuso kendu zion lidertza. Hauxe da sarrera, Hauxe da sarrera. Eta Erne mendate oso gogorra da eta sufritzeko egindako mendatea da. Matxariatik gora izua. Oraindik estutu egingo zaile gehiago errepidea. Hau industrialdea atzean uztean. Eskilmose sailkapen nagusian 5. da, 16 segundora. Eta igoten hastiaz batera lehenengo etentxuek, ikusten dira. Laiste ari da jendea zabaltzen pelotoi erdian. Schachmann begira. Hortxe 25. postu inguruan. Aurrerako egin nahiko du segurazki. Eta honek kilometro eta erdi edo 2 kilometro beldurgarri dauzka batazbesteko penditza ia 13 eta erdikoa da. Schachmann. Hautsak haik izango da. Molema gurpilean duela, horretan jaiterratzean gelditzen. Eta pello ere bai horratzean. Beraz, Buitragoren itxaropenean, arituko ziren lehen lanean. Alex Aramburu, ondo kokatuta aurrean. Bueno, orain, jetxira txiki bat eta errepide estuan sartuko dira. Hauxe da, Matxariako sarrera. Eta hemen digora, ia... Alduenak, egin dezala alduena. Begira, nola padagoen hor. Begira, euneko 18ko penditza. Garapenak oso harinak, 38-19 platera, txikiago espalima dute eta atzean 32-34ko pinoiak. Buitrago non dabilen begira eta Buitrago hor da. Biziko postuetan, Ilan Van Bilderre bai, makur eginda doan, Soudal taldeko txirrendulari txiki hori da Ilan Van Bilder. Eskilmos ere bai, bere atzean. Maiot horia pikin bat atzeratuta, ja, Alex Bondo. Maiot horia, Maximilian Schachmann, hortxe irudietan. Aukeran atzera xamar. Bai, ala esango nuke. Aukeran atzera xamar. Eta Almeida, betiko moduen, Almeida atzetik aurrera egingo duena. Atzetik aurrera beti. Izan mendateak 2 kilometro edo 15. Beti atzetik aurrera egiten du Portugaldarrak. Atzo ere, Lazkao mendien amaieran egin zuen erritmo aldaketa. Edal kolpe bakoitzeko bai metro gutxi. Jaikito, jaik emandu eman beharrekoa eta Buitrago jarri da buruan. Buitrago. Eta badai hau da, ez da? Bai, metro batzuk hartu ditu. Euste izango da orain komeria. Lipovitz dator eskuinaldetik, Lipovitz dator! Erdi Van Bilder. Eta Lipovitz gertuti zaindu beharreko gizona da. Paris-Nizan 2. postuan sailkatutako gizona, Gasteizen, inoiz egin duen erlojupekorik onena egin zuen. Igoretan du bere indargunea, beraz, Erne Alemaniar gaztearekin. Alex Ordoa, Alex ere, oraingo zondo. Schachmann 15-20 postu inguru marian, liderra. Atxen gune tiki bat, eta berriz ere gorantza. Eta orain ditarte gogorrago harrapatu behar dute. Lipovitz badator, gerturatzen ari zaio, zuti jarri da Buitrago. Enrik Mas.
Kobo, Van Bilder. Kobo ere sekulako maila ematen, Kobo 25. postuan dago, 2 minutu eta 22 segundura sekulako maila ematen ari da hor lehendabiziko postuetan izen handi horien tartean. Maillot berdearekin datorrena, Joao Almeida gaur. Eta liderra atzeratzen ari da. Maximilian Schachmann, pixkanaka atzeratzen ari da. Oraindik ez da era bat hautsi. Eira Enrik Masen pedal kolpeari, Arinarin, kadentzia oso altuarekin. Hortxe dabil mugan Schachmann, Euskal gelditu da buitrago, ez da? Bai, buitrago hori Lipovitzek hartu di aurre orain. Ordoa Schachmann. Eten handirik ez dago. Larri dabil. Metro pare bateko zuloak, Mauri Van Semenean aldamenean duela. Eta Silva Uruguaiko txapelduna, Caja taldeko ordezkari bere atzean. Lipovic. Erne Almeidarekin, erritmo aldatzeko intentzio bistaratu da eta. Jarri da buruan, Portugaldarra. Favorito nagusietako bada, Joao Almeida. Valentzian, Algarben, 2. postuan sailkatu zen. Parin izan etapa garaipena eraman zuen, baina gero utxegin aize babesetan eta sailkapenean atzera. Debutaria da, itzulian aurreneko zari da, Euskal Herriko itzulian parte hartzen. Aranburu ondo, Alex ondo. Hor Stef Kras. Erritmo orain gizon honen esku dago. Mas ere ondo. Lipovic ere bai. Masen Gurpilan Tejada. Terzanik ez Kobo. Joao Almeida. Simone Velasco ere hor da. Ilan Van Bilder ere bai. Oskar Ronli ere bai. Eskilmose ez da aparte baina pixka bat atzera xiago. Atzera begiratu du Almeidak. Atzekoak gainean daude. Baina zulotxoak sortzen ari dira. Ze bihurgune hau ere. Gizmako aurreratuena Kelderman da. Xampusan da. Piskala destutzen ari da, estutzen ari da Almeida. Zazpigarren postuen selkatu zen Frantziarra. Almeida estutzen eta tarte egiten gainera. Inoizko denboraldi hasierarik onen egiten ari da. Ordoa Almeida orain aurrera. Buitrago burua makotuta, Lipovitzen ikustu, Xampusan ere bai. Buitrago nahiko lan baduraintza. Hor Alex Aramburu. Eskilmose, Kelderman. Schachmann horratzerago, Steve Krasatzean duela aurretik. Eta hor Gregoire, eta hemen Schachmann. Eta 2 kilometro pasatxo oraindik. Minutu batzu badaude. Den aipatu du Fermin seguraski Schachmannek iraganean zuen arazoa. Eta bere horpazur da, bere aulezia hortzegoela. Nolabait intensitate handiko esfortzu hauek denboran luzetzen direnean hotx egiten duela edo errendimenduan behera. 2019an hori ikusi genuen, hori gertatu zitzaion itzulian. Eta arazo horrek ez du konponbiderik izan denborak aurrera egin duenean. 26 urteko Portugaldarra bakarrik ari da geratzen lasterketa buruan. Lipovic eta Xampusan ditu atzetik. Eta Alex Aramburu dator gero. Hanka jokoan hor segitzen du, Bizi, Joao Almeidak. Alex Aramburu ari da erritmo bizitzen eta... Atzetik aurrerako ari da egiten bai. Zulotxo bat egin du, Enrik Mas da bere atzetik. 4. postuan Alex Aramburu orentxe bertan, hortxe utxiko balio gero jetxieran duen nabilezia teknikoa kontutan hartuta eta jetxiraren ezagutza aintzat harturik. Alex Aramburu garaipenare jokoan gaur ere. 2 kilometro eta gogorrena bukatzeko kilometro bat inguru. Maximilian Schachmann aurretik Guillaume Martin, Grupama taldeko gizona, Stef Kras du atzetik, liderrak. Eta buru-buruan gizon hau. Italiako giroan etapa garailea. Itzulia hundietan, Pogačar aldamenean izaten du gaur egun eta morroi lanean, aritu beharrean izaten du. Gainerako taldekidek bezala Joao Almeidak. Turrian 4. postuan egindako gizona da Joao Almeida. Aurten Paris Nizan irabazi zuen. Valentzian eta Algarben 2. postuen sailkatutako gizona. Favorito nagusietako bat zulu egiten ari da. Orain arte, txirrindulariek igo duten mendaterik gogorrenean erritmo bikainarekin kadentzia ondo orekatuta. Gorputza zukutzen Joao Almeida. Iara andoaz. Eta sartu da, Ale. Sartu da, bai, sartu da. Nik uste bat loi demonako ondo egela, ez dauke itzutu biharrik.
Ze azkenean 2-3 hor goiko lautan antolatzen badire eta berak bajatzen dakizien moden bajatzen badau. Hor da lez. Lipovitz egin eta Champusonekin. Eta esan dugu, oraintxeak gogorrena bukatzeko tartetxo bat falta da. Ez asko beratzen. Enrique Masordoa, Kelderman, Eskilmose, Ilan Van Bilder, horatzerago Berte, pikimatatzerago Gregoar. Gregoarrez, Franse deiek hori Guillaume Actanda. Eta hemen atzean, Schachman. Eta aurrean Almeida. Oso sendo. Gartzi ikusten da, Oso sendo. Bere ritmoa moteltzen espaldin badu, tarte handitzea ere koste egingo da, baina hor jarraitzen du, eta honek gainera hori du bere alde. Normalean mendate amaierak oso ondo egiten dituela. Nonbait, kosta egiten zaio. Gorputza ordekatik aldapara izaten den aldaketa bortitz horretan, baina gero egokitzen duenean, honek aurrera jarraitzen du egoskor eta gaur ere begira nolako igoera egiten ari den. Lehen metro batzuetako tarte izan dena orain, ehunka batzuetako ere bihurtzeko zorian darama. Eta segunduak dozena bat bai. Bai, bere buru oso ondo zagutzen da, lasango neukenik, eta hasieran ez da estutzen, denpora bat ematen dutze gorputzari egokitzeko, eta behin erritmo hartu da nien, azkenien bere honen hartatzen dago. Alde erabakigarria lortzen ari da. Alde erabakigarria eta gero hor, atxeden gune horretan ere, norberak bere esfortzu egokitzen duenean, hor bultzada handia eman diezaioke eta jaitsieran ere teknikoki oso nada Joao Almeida. Eta Aranbururen mugimendua, batetik etapa garaipenerako erabakigarria izan litekena, bestetik sailkapen nagusirako. Ez aztu horreneko 10 postuetan dago, 9. postuan dago, eta gaur gauza jarri diren bezala, ez harritu hor postu batzuk aurreratzea, Alexek. Favorito nagusien maila ematen ari da igoretan Alex Aranburu. Atzoko garaipenak emandako konfiantzarekin gainera eta gaur ikusita. Teorian bera baino izena handioago duten beste batzuk esate baterako Eskilmose. Iaz itzulian 3. postuen sailkatu zen gizona bere atzetik dabilela. Alex Aranburuk etapa garaipen ez etzik sailkapen nagusi ere helburutzat hartu dezake gaurko etaparen ostean. Bai, dauken maila ikusite, ez da ezer baztertu bihar, baina nik uste Alexen ezaugarrizek ezaute egunez egun eta egundanak lehiatu lehik ezela, batez ere bajatzen dauken rebetasune eta abiadura punta horrekin edozen esprinien mendeatzeu gai delako. Atzean kajokoa daraman Joao Almeida, atzean kajokoa, eserita jarrita, kadentzia altuarekin, abiadura bizian, aurkariei gero eta alde handiago ateratzen. Erabakigarri izan daiteke bere mugimendua, gaina harrapatzeko kilometroa baino zaio falta eta uste dut, atzeko hirukoaren aldean bere erritmoa benetan bizia dela eta oraintxe bertan etapa garaipena eta lidertza eskuratzeko favorito nagusia da Joao Almeida. Alexek alde daukan bestea da, urtean amaierarik ez dela izango aldapa gora. Beno, hortxe da Alex. Pixka bete indirela moten da, usta? Bai, hor behintzat pentsa besteak ze erritmo zeraman, hankajoko oso bikaina eta hemen kadentzia eta ikusten da justuxagoa dela. Atzetik erritma sartu da, atzetik jendea sartu da eta uste dut hori atzekoen ahaleginari inolako orbainik jarri gabe, baina eura zertxu bain moteldu delako gertatu dela. Eta aldeak gora egin du. Tabia goixan. 24 segundo. Bai, erabakigarria da. Tabia goixan, oin bajatxo bat bai, eta azken... Errepide nagusira atera da, eta izuako bide gurutzera. Bai, baina, igoerakoek beste 200 metro geratzen dira, bakarrik, oin 400 metro beruz dira. Horrelako lekuetan gainera, aurrean doanak ahalegin bete-betean jarraitzen du. Batetik, sensazioak ere onak dituelako, eta atzean bestalde, taldetxo bat sortzen denean, elkarri begira eta hor, segundu batzuk galtzeko arriskua handi izaten da. Taldetxo egin da. Hirukotearekin jende gehiago elkartu da. Etxieran, aparteko akatsik egiten ezbaldin badu, Joao Almeida izango da gaurko etapako garaile protagonista nagusia eta sari bikoitza jasoko duena. 26 segundora. Handia da, alde handia da. Begira nola doan. Subizian doa Joao Almeida. Izuan azken metroak ari egiten. Laster hasiko da aldapa behera Joao Almeida eta etapa ez ezik mailotoria du une honetan zain Markina Semenen. 26 urteko Portugaldarrak. Era sinistuta doa, bere pedalkolpean eta ikusten da nolako amorrazioa ze grinarekin pedalkatzen ari den, badaki un erabakigarrian dagoela behin esfortzurik handienak eginda orain goitiperakoan, abilezia teknikoa jokoan jarri eta bihurgune gondo hartzen baldin baditu. Aparteko akatsik egin gabe, sari potoloa daukala zain, Markina Semengo etapako amaiera honetan. Aldapa bera,
Jo Almeida, hemen Only, Oscar Only, Enric Mas, Eskil Mose, Lipowitz, Alex ere bai hor dator, Van Bilder ere hor dator. Atzerapena 25-26 segundoren inguruan dago. Ea orain aldapa bera. Enric Mas ez da, gizonik jaioena, hemen... Bator Alex. Alex seguruago. Bado Alex. Lehenko partea oso eskarra, botako dango itxi bera. Eta Alexek hau ere ondo ezagutzen du, oso ondo ere inguru hauek. Hemen inguruan dituen gizon horiek baino asko zero beto ezagutzen ditu Alexek. Alex jotzen. Alexe badaki hemen zirte dozart egin beharra daukala. 28 segunduko zulo hori janai baldin badu, asko arriskatu beharra daukala. Arriskatzen dago, Bai, bihurgune hori ez du oso ondo hartu. Ega hor errepidea saltotxu egiten ditu, baina, berak ezagutzen dago eta ikusten da arrisku aska. Osona da teknikoki Joao Almeida, osona, begira, ze ziztuan daraman. Hau da, sigisaga eta bizi-bizi, Oso ondo gainera. Bihurguneaz... Ara, hor, bizikleta zalea hor. Barrenetik Zabalera. Errepide bazterreko belarrak orraztuz, bikain orain arte. Alex, jazarpenean Alex eta bakarrik ari da geratzen itxura batean, ezkiotarra. Goratu, 25 segundoko atzerapena izan da, izua gainean, bakarrik ari da geratzen. Bakarrik urpiletik atera ditu, beste behin aldapa bera Alexek denak. Zulo handia da eta ez da arraza jatea izango 29 segunduko tarte hori, baina Alex bikain jokatzen, fisikoki zoragarri, eta teknikoki zer esanik ez. Eskil Mose bere atzetik. Lehenko parteo hain da eskarra denpora jati gatsa ala. Gero beko aldien nik uste bai pixka moztu daitekela alde hori. Akatsik ez egitea garrantzitsua da hemen. Batzuetan arriskatzaren poderioz, deskuidatu egin baitaiteke txirrendularia bihurguneren batean. Ze sua daraman Alexek. Goitik heldutari da geizten, Alex beti, holan. Gehienetan, bai, gehienetan goitik helduta. Baina, hola, penditzen dixamarra egon da ez dakit, ba. Segurtasun gehiago ez ote duen ematen beti geltzeak, baina, beno, hori... Beira, ia 80 kilometro orduko abiaduran ura gaindituta ere bai. Jaitxieraren bigarren zatian. Joao Almeida. Hemen bihurgunek ez dira hain itxiak, baina etengabekoak eskuin ezker, sigisaga. Eta bigarren parteo Alexen alde. Gusto bat egokia dela berantzako. Mailot horia ez da geri, Horko hori Fismakoa da. Kelderman. Eskil Mosea. Schachman ez da hemen. Hortxe Schachman. Oraintxari da. Taldera inguratzen Maximilian Schachman. Hau Isaac del Toro. Lasterketa buruan Joao Almeida. Bere aurreneko itzulian. Markina Semengo etapa irabaztear Portugaldarra. Jazarpenean Alex Aranburu. Horra, rapatu dute Alex. Eskil Mose sartu zaio gurpilean. Eta besteak denak segidan. Amazazpi balagun gizon honen atzetik, 6 kilometro baino etzezkio falta. Ziztu batean gora, ziztu batean behera, Joao Almeida. Mai gainean kolpe bortitza eman da, favorito nagusietako baten moduan etorri zen, UAE taldean badaki Pogačar lasterketan denien arentza lan egin beharko duela, baina beste zenbait probetan bere izango dela liderra eta uste dut UAEk horrela jokatuko duela. Bere izango dela liderra eta ura babestu beharko dutela. Minutu erdira talde txobat, 12 laguneko taldea, Alex Aranbururekin, Eskil Mose, Buitrago, Berte, Lipowitz, Enric Mas, Only, Van Bilder, Kelderman, Xampusan eta Tejada. Hemen mailotoria, Guillaume Actan ere hor ikusi dugu. 24, 6 kilometro, bat ere konponduko balira. Bai, baina hau den doien dabe. Oso indartxu da. Ez dut uste 5 kilometrotan, hau doan bezala 25 segundu jandakiokenik. Etxebarriatik Markinara bidean, hor bat ere
elkarlanean asmatuko balute. Zuzengune badagoan, da ikusiko bale. Hemen aldapa bera ez. Eta geroren ikuste dut, 30 segundu, Almeida doan bezala joan da, beste kontu balitzateke, iesaldi luze baten ostean indarrez justizia mar joango balitz, baina nik uste dut, 30 segunduko zuloa Almeida bati, atzean ondo konpondutare ez dagoela jaterik. Behin-behineko sailkapen nagusia usia genuke, Almeida lider. Behin kontu, 5 kilometro, 6 minutu asko jota diela honentzako, tope-tope rengo ditut. 60 kilometro orduko abiaduran, bestek distantzia hori jateko, ia 80 joan beharko lukete eta hori ezinezkoa da. Berak akatsik egiten ezpadu behintzat, indarragatik eta duen abileziagatik seguru duela esan daiteke. Eta behin hau garinako hauzue pasautea akatzik egiteko besta aukera askorik. Ja, zuzenguneak eta hortzak estutu eta gaitasuna joko jarri. Bueno, hau da, taldea gizentu da, eta hemen dugu lidera, Schagman, baina lidertza galtzeko arriskuan da gaur. Hemen ikusten da Alesi itxiotzela pixu guztixe, goitik ontsi arte bere izan da lehengo, eta... Eskrimos erreleboan, Lipovic irugarren, Champusan, Enrique Mas, Kelderman, Only. Eta aurrekoetan ez bezala, hemen gizon bat bakarrik izango da. Etapa amaieran, orain urrena Luis Leon Sánchez irabazi zuen taldetxo batean nagusitu zen aurrez Ben Swiftek. Taldetxo batean baita ere azkarna izan da, lortu zuen Britaniarrak. Etapa irabaztea gaurrez, gaur Matxarian gora aldegin du Joao Almeidak, eta geroztik bakarrik da, eta jetxera guztia bakarrik eginda. Minutu erdiko aldearekin, sartu da azken 4 kilometroetan. Ales berriz ere pasada. Alesek izugarrizko bultzada ematen dio. Errelebo ematen duenean, hautsi egiten du taldea. Indartsu eta oso motibatuta dagoen seinale da hori. Mexikar gaztea. Atzo baino asko zero beto, Isaac del Toro. Maillot berdearekin, puntuen sailkapeneko lidertzan ere Schagman da, baina bigarren denez Almeida horregatik darama, maillot berdea. Denboraldiko bigarren garaipenaren bila, Paris-Nizan irabazi zuen etapa garaipena. Han erakustaldi bikaina eman zuen mendateren amaieran, Jonas Binego ia garaipena ospatzen ari zenean atzetik etorri eta aurre hartu zion Joao Almeidak etapartan Eskilmose izan zen 3. postuan. Gaur denak menderatu ditu gizon honek. Etxean ere irabazteari izan zen, Algarben bere taldekideari etzion aurre hartu nahi izan. Helmuga arrastoan nahi izan balu, ura ere irabaziko zuen. Gaur bai, gaur itzulian esan bezala, aurrenekoz parte hartzen ari den lasterketa honetan, 3 kilometro geratzen zaizkio, minutu erdiko tartearekin da, beraz. Diferentziak gizendu egin du. Janez, gizendu egin du. Ikusten zan pedal kolpe ona, eta 55 platu egingoan, eta 11 pinoia, abiadura horretan oso zaila atzeko denpora ikentzia. Erakustaldi ematen ari da Joao Almeida, begira honen joari, badaki zirte dozarte egiteko eguna duela, gaur tartea handitzen baldin badu, behar bada zailena eginda daukala. Bihartik aurrera lasterketa taldekide kontrolatu diezaiokete eta igueretan gogortasunean bera dela nagusi eta ibilbideak hemendik aurrera ere gogortasuna izango du bereziki larun batean eta indartsu dagoen txirrendulariak horixe nahi izaten du aurkariak menderatzeko. Eta bere palmaresean esan dugu lehen ere garaipen handiak dituela, handiena Italiako giroko etapa, Suitzako turrean 2 etapa irabazitakoa da, Poloniako turrean beste 2, Tirreno Adriatikoan garaipenik ez, baina podiumean bai egona da. Paris-Nizan etapa urten, Kataluniako boltan ere etapa dauka, hoien aldamena jartzeko modukoa da, gaurko hau, itzuliko 4. Giroan 3. postuan sailkautoko gizona, badu 4. postu bat ere, eta ez soilik giroan baita turrean ere beraz, hitz handia dira, palmaresik eragarria duen txirrendularia da Joao Almeida, aurreko urtean Pogačarren mesedetan lanen aritu behar izan zuen, eta horrek baldintzatu izan du bere kirol bizitzan neurri batean, baina gizon segurua, gizon orekatua, eta txapeldun handi baten moduan ari da jokatzen gaurko honetan behintzat, itzulian. Eta taldeak 25. izango du. Taldeak Pogačarrekin irabazi zuen, jontzen igandean, 24. Hemen du, Almeidarekin 25. talderik irabazleena. Pedal kolpea etzaio bat ere kamusten, atzean ez dago akordiorik, batek errelebo ematen du, eta begira Lipovic.
Eskuinaldera begiratu, orain erasoak Guillaume Martin erasoka, ez da hau biderik eraginkorrena diferentziak laburtzeko. Kelderman erantzuten ari zaio Lipowitz berare bai. Hau da taldeetan beti gertatzen dena. Denak elkarri begira. Bakoitza bere aldetik azio egin nahirik. Saikapen nagusian kolpe bortitza jo behar du Markinako helmuga honetan, Joao Almeida azken garaipenerako. Bera zan hautagai nagusi lehenbe, baina gaurko eta gero ja. Indartxuna izan da alda hundiarekin gainera. Nolabait ere esfortzu oso muturrera eraman behar izan den kasuan, pedalkolpe sendoa erakutsi du, nortasuna, ez du hutsegiterik, atzo ere bikain ibili zen, une batzuetan larri bai, baina gero azkaumendin gora erakutsi zuen pedalkolpea, zoragarri izan zen eta gaur zailtasuna areagotu denean, bere nagusitasunaren nabarmendu eginda. Hemen da, helmugarako 14 kilometro falta zirela jodu, Matxarian gora utzi dituten agatzean, eta ez dute bere berririk izan. Markina Semengo azken metroetan sartu da Joao Almeida. Etapa garaipena eta mailotoria dauzkazain, saikapen nagusian 4 segundora zegoen. Etapa garaipena 10 segundoko gainsaria, eta 10 segundo horiek orain hauek izango duten atzerapenarekin batu eta tarte horrekin geratuko da lidertzan Joao Almeida. Kelderman. Bonifikazioaren bila Schachmann atzo iruan. Isaac del Toro lapurtuko die gainera. Isaac del Toro lapurtu nahi dizkie segunduak. Del Toro buruan, Del Toro bigarren eta Schachmann hirugarren. Beraz, sari potolo guztiak, uarentzat gaur. Eta bikainor talde estrategia horretan Isaac del Toro. Aurkariei, segundu apur batzu behintzat galerazi nahirik. Eta ospakizuna bien arteko apostekoa besarka da. Schachmanni bostekoa eta Buitrago. Buitrago izan da Matxarian bebetik aurrean jarrita zerbait egiteko intentzioa erakutsi duen lehena. Lana egin dute, hori txalogarria da. Baina ibilbide gogorrak lanaz gain kirol maila eskatzen du eta Buitrago ez da honen berezik gizon honen pare ibiltzen gauza izan gaur. De hecho, txikiak orain hemen helmugaratzen, bakoitza bere postuaren bila. Una Iribar helmugaratu da hor beste. Uruguaiko txapeldunarekin, bai. Silvarekin. Etapa garailea. Joao Almeida. Atzo ere izan zuen intentzioa erakutsi zuen zerbait egiteko asmoa. Lazkaumendiko azken tartetxoa mugitu zen atzo. Bai, baina igual motza igoera. Gaurko mugimendua bestera bateko izan da. Gaur mai gainean kolpe handia eman gaur. Mai gainean zeuden basoak dardarka jartzeko moduko kolpea eman du gaur Joao Almeidak. Erakustaldia eta azken batean horrelako aukerak baliatu beharra dauzka. Bai berak eta bere taldekideek. Gero Pogačar eta itzuli handietara joaten denean lana beltz egingo du, horri ere ez dio erreparorik jartzen, horretan hotzan aritzen den gizona da, baina bakoitza bere palmaresare osatu nahi izaten du eta bere urgullua gizendu, eta Joao Almeidak eta taldeko beste txapeldun batzuek astebeteko itzulietan dute horretarako abagunea, eta Joao Almeidak Valentzian eta Algarben bigarren postuan sailkatu eta gero itzulian baliatu nahi du bere palmaresak izentzen jarraitzeko aukera paregabea. 28 segundora, Isaac del Toro bigarren, 6 segundoko gainsaria, Maximilian Schachmann hirugarren, 4 segundo. Alex Aramburu gaur 5 garren. 28 segundo. 28 gehi 10, 28, del Toro hori eta Schachmann izan ezik gainerako guztiei. Alex Aramburuk gaur egin duen etapak ere uste dut meritu handia daukala. Matxaria ez da bere ezaugarrietara ondoen egokitzen den mendatea, mendate luzeska da eta oso sotentea eta bera gihartsua izanik, mendate gozoxagoetan hobeto moldatzen da. Eta sailkapen nagusian, Almeida lider, Schachmann minutu erdira, Lipowitz 38ra, Alexek 9. 7. egin du. 3. posturako Florian Lipowitz, podiumerako alegia. Gero Van Wilder, Eskilmose, Kelderman,
7. Alex Aranburu, 8. Henri Mas, Stef Kras 9. eta Simone Velasco 10. postuan. Aurreneko postu horretarako dezenteko astindua izan du etapak. Uste genuena baino handiagoa. Garbiketa eragin du, Joao Almeida. Garbiketa handia eta galbaia asko estutu du eta uste dut ja urrats oso garrantzitsua eman duela sailkapena eramateko. Oraindik ez dago dena salduta, aurkariak aintzat hartu behar dira, inoiz ez dira gutxietsi behar, baina gaur erakutsi duen maila eta bere izaera eta 3 astetan gizon honek erakutsi izan duen errekuperazioko gaitasuna kontutan hartuta, zaila ematen du, bera lehendabiziko postu horretatik inork kanporatzea. Uste du gainera lasterketak hemendik aurrera oso bestelako gidoia izango duela, orain arte atzo bereziki eta gaur ere lasterketa zertxo baita erotu da, baina lidertzan hain gizon sendo bat jartzen denean eta uak duen kuadrilla kontutan hartuta uste dut lasterketa lotzeari ekingo diotela bihartik aurrera eta ja itzuli handietan eta normalean lider bat babesten den nolabaiteko gidoia eraman dezakela lasterketak bihar eta etziko etapetan. Bai, hori azpimarratuko dugu nik, ez? Almeidak berak erakutsi dan sendotasunaz gain, uak eskaintzen den bermie talde moduen, horrek karrerie lotzeko ez dugu inungo arazorik. Bihartik aurrera edlitzateke harritzeko izango uek errimo gogor xamarra jarri eta ies egiteko aukera soilik sailkapen nagusian oso atzean daudenek izatea. Bere inguruan dabiltzan horiek uste dut ja jakingo dutela ies egiteko zirrikituak asko itxi direla gizon honek duen nagustasunaren eta taldeak duen irmotasunaren menpean. Gizon hau Action taldean ibili zen, gero Lefebvrerekin urrena, Lefebvreren taldean, Quick Stepen, Ebenepulekin izan zituen, bere tirabirak. Talde zaldatu zuen. Giroan. Italiako giroan, bai. Eta han itxusi xamar gainera une batzuetan Ebenepuel esterratoan eta gaizki ibili zenean haren gabeziak namarmentzeko ahalegin ez dakit egin zuen, baina ederki bistaratu zituen bere gurpilari jarraitu ezin ziola ikusita keinuak eta alako inmintzio batzuk eta egin zizkion eta Joao Almeidak Renko Ebenepueli. Gero talde aldaketak eta orain badirudi garai batean zituen txapelduna handi izateko nahi haiek zertxo bait baretu dituela eta Pogačarren aurrean egia esan ari ez dago lidertza diskutitzerik, munduko txirrendularirik onena da, anitzena, garaipenaren bermerik handiena duena Pogačar. Eta egia esan, arekin gainera oso ondo anaikidetuta edo bat eginda eta Joao Almeidak ulertu du itzulirik handienetan, harentzat lanean aritu eta gero itzuli txikiagoetan. Berak helburutzat hartu ditzaken horietan garaipenak erdietsi ditzazkela eta bide hori ari da jorratzen azken urteetan, urtero garaipenak erdietsi dituen txirrendulari bikainonek. 26 urte ditu Joao Almeidak, hortxe dago sailkapen nagusiaren buru. Eta gaurko etapan 28 segunduko tarteatu du, egin kontu gainera, 10 segunduko gainsari ere izan duela, Isaac del Toro 2. Maximilian Schachmann 3. liderrak, 28 segunduko atzerapena izan du, Clement Champoussin bikain gaur, Alex Aranburu zer esanik ez, atzo bezalaxe protagonista, ahalegindu da, garaipenaren borrokan, eta 5. postuarekin konformatu da. Joao Almeida lidertzan, 30 segunduko tarte horren Maximilian Schachmannekiko 3. Florian Lipowitz dago. Hortxe ikusi dugu sailkapen nagusia Markina Semengo etapa hau bukatuta. Lidertza aldaketa. Etapa polita izan da, etapa lehiatu izan da gaurko ere. Iesaldirako aproposa zirudiena, sailkapen nagusirako izan da etapa azkenean. Ibilian, sailkapen nagusian eman du kolpea matxarian gora Joao Almeidak. Bai, lehen komentatu dugu moden, ez? Inok zer beste horregalatzen, hemen ez dago ez eskapadarik, ez inolako aukerarik, orduen indartzuenak irabazi dau, eta gorko egunien indartzuena Joao Almeida izan dugu. Hemen orain beste talde bat ari da helmugaratzen. Jon Izagirre dator hor, besteak beste, atzeko multzo honetan.
Eta beste talde bat ere bai. Hau handia. Sartu da Gili be, hasiera baten eskapan ibilian da. Txomin Juaristi ere bai. Txomin posik izango da, gaurko gundien, bueno. Bai, nik uste, bai Txominek, bai Anderrek etaparik kendu beharrekoa kendu diotela eta ondo gainera. Amets. Bai, hasiera. Arrisko izan dute, ordurako iesalde eginda zegoen, atzetik zirela mugitu dira, iritsi egin dira eta gero denbora luzez. Iraun dute talde txoan, lasterketa buruan. Bai, momentu ona aukeratu dabe atzetik aurrera itxeko, ze ikusten duen talde haundixek ez zeudela eskapa hori izteko gogoz, baina ibilbide ondo zagutu dute kontzuare gainien metro batzuk hartu, eta bajada hori aprobetxau dabe atzetik aurrera itxeko, eta betu, etapa politxo, urten dozu. Etapa honek egindu irudietan dugun gizonak, egindu etapa txarra, bere aurreneko itzulian, saikapen nagusirako hautagairi sendoena genuen, lasterketa hasi aurretik, eta atzo halako zalantzatxoren bat izan bazen ere bere taldearen inguruan, uste dut, atzoko zalantzak denak aideratu dituela, Jo Almeidak. Atzo berak baino taldeak izan zuen arazo gehiago. Berak uste dut oso ondo erantzun zuela, ataka estu xamarrian ibili zen, bakar xamarri gelditu zenean eta gogoan izan gainera, aurreko taldetik Isaac del Toro ere atzean gelditu beharrean izan zen Joa Almeidaren taldetxoa lasterketa burura gerturatzeko, Lipowitz eta Blasov zijoazen taldetxoa hartara gerturatzeko, eta han izan zuten larritasunik handiena, baina bere erantzuna ona izan zen. Bere erantzuna ona izan zen, bereziki Lazka omendin gora. Eta gaur esango nuke, taldeak ere zuhurtzia geixiagoz jokatu du, ez du atzoko arriskurik hartu nahi izan, Marsuler iesaldian sartu dute eta lan txukuna egin du, gutxienez ordezkari bat aurrean izan da, eta gero bai Joa Almeidak bereziki eta Isaac del Torok ere, atzo baino bereziki mexikarrak lan hobea egin du, aurreko taldetxoan ailegatu da eta aurkari gainera, orain esprintean ikusten ari garenez, gainsari batzuk lapurtzeko gaitasunare izan du beraz, atzo kukuak oker jozien arren, gaurko honetan uste dut, kolpe handia eman duela Joa Almeidak eta UE taldeak nagustasun hona erakutsi duela. Eta minutu ertiko, aurrera inigo. Joao, felicidades, etapa y clasificación general, me imagino que contento, ¿no? Sí, muy contento de haber ganado, ¿verdad? Así que, no, muy contento. La verdad es que no me sentía muy bien hoy. No tenía las mejores piernas, pero quizás toda la gente iba así. Y he dado todo lo que tenía y al final he llegado primero y estoy muy contento. Agradecer al equipo por todo el trabajo que han hecho. Han sido perfectos y aquí estamos. Has comentado que no has tenido las mejores piernas. Puede ser por el día duro que fue el de ayer, ¿no? Estoy seguro que sí. Cuéntanos cómo habéis planteado el día de hoy y qué bien te has visto, ¿no? en esa subida de Isua. Sí, hemos ido bastante bien todo el día, bastante fuerte, una lucha muy grande para la fuga. Al final, para llegar al último puesto, una buena posición, la gente iba loca. Así que la verdad es que entré un poco detrás porque no tenía mucho para gastar. Así que decidí entrar un poco más detrás y hacer mi puerto y pues he puesto mi ritmo y ya está. Normalmente los puertos más largos te suelen ir mejor, más tendidos, pero has dado un gran nivel en este puerto explosivo, digamos, más corto. Sí, al final iba bien, tampoco iba súper. Yo creo que toda la gente iba un poco cansada de él, pero ha sido suficiente y ya está. ¿Y cómo has terminado? Porque todavía queda la sexta etapa, que es la más dura. Sí, mañana y después de mañana va a ser muy, muy duro, pero disfrutaré de la victoria y después enfocar en los últimos días. Perfecto, disfruta la victoria. Gracias. Garaipenaz gozatzeko moduan da, eta ez omen dago ondo, ez omen da nahi bezain gustora ibili. Joa Almeida, eskerrak ez zen ondo sentitu. Oraintxe jarraituko dugu setean, Amets Txurruka, gonbidatuarekin gaur, hemen, Markina Semeinen. Beno, Joa Almeida garaile, eta Joa Almeida esan duguna, Amets, kolpe latza eman du mai gainean. Batetik, Joa Almeida kolpe latza eman du, minutu horiko tartea egin du saikapen nagusian. Alere, Schachmann ere, kontuan hartzeko moduko gizona dela,
berresten ari zaigu, egunak pasala, sufritu egindu, geratu eginda, sartu eginda, eta hor dago sailkapen nagusian 2. postuan. Bai, erakutsi dago tipo gorra ala, ez da oesten, eta, hor, inorrezin da bastartu ondino, baina, gaur erakutsi dana Almeidak eta ze ekipo dauken kontuan izan da, hautagai nagusi moduen hartu beharko dugu. Alfontxo Arroyo ere bildu zaigu tertuliara, Alfontxo, arratsaldeon. Arrandekarri Fermin. Eta ikusi dugu. Sailkapen nagusiko gizonen arteko lehian uste baino tartea handiagoa izan da, azkenean, hautagai nagusiaren eta gainerakoen artean. Bat nagusi du, Almeida, berak erakutsi du itzulunetako indartsuna dela. Ez nuen espero nik matxereko aldaponetan horren besteko aldea ateratzea, argi zegoen aurreko egunetan ikusita oso indartsu zegoela, baina Inigo Lasak galdetu dien moduan, ez dira igoera hauek oso aproposak berarentzat, eta erakutsi du, sasoi honean dela eta itzulunetako indartsuena dela. Besteak, nik uste, erantzun ona manduela Schachmannek, oso ona, eta uste baino berago ibili direla beste gizon batzuk, Eskilemose adibidez. Aldiz, Alex Aranburu gaur ere txaloak merezi ditu. Gaur ez du irabazi, baina gaur ere etapa egindu, sufritu egindu, horri izan da, garaipenaren jokoan iraun egindu. Gaur ez du asmatu. Ez du asmatu, baina saiatu da Fermin, eta erakusten ari da, eta berresten ari da, sasoi betean dagoela, atzo garaipena lortu zuen, eta gaur hortze izan da, ondo erantzun du matxarian gora, eta ikusi egin bihar Alex Aranburuk zer egiten duen biharkoa oso gokia delako ezkioko ziklistarentzat, eta ikusiko dugu 2. garaipena eskuratzen duen ala ez. Atzo behar zeinen irabazita, gaur hemen garaipenaren jokoan ibilita, sailkapen nagusian 2 postu aurreratuta, Xabier 7. Azita eta maila duela erakusten. Gauza bada, aztea, bestea, errepidean, onenen aldamenean irautea, eta hori ari da erakusten, horretarako maila duela, Alex. Atzo hasiera batean ez, baina gero hasiera batean deskalifikatu zutenean jasotako kolpetik erabat errekuperatu dela argi eta garbi gelditu da. Gaurko mendatea etzan, ez da berez berarentzat mendaterik egokiena, mendate laburragoetan, biharkoan edo atzokoan askozero hobeto moldatzen da, eta gaur nortasuna handiz jokatu du eta gainera konfiantzarekin. Ez da itxutu esportzuan, Joao Almeidak aldegin duenean ere atzetik aurrerako lasterketa egin du, horrek esan nahi du tentuz jokatu duela, ez dela urduritu eta bere gorputzari zer eskazekioken oso ondo zekiela, eta uste dut bere bertute guztia gainera jokoa jarri dituela. Ez solik igoerakoan, baizik eta gero jaitsierakoan ere arriskatu egin du, baina abilezia teknikoa bikaina dauka, eta azkar jaistearekin batera seguru ere jaitsi da, gero gainera jaitsieraren azken zatian ikusi da, atzo garaipena lortu zuelako, eta tropelean ere nortasuna duen gizona delako, Almeida harrapatzearen zamarik handiene berari utzi diotela, eta horrek ere zaildu egin du azken helbura lortzea, baina Alex Aranburu bete-betean dabil, konfiantzaz gainezka dago, bihar beste aukera zoragarri badauka, ibilbidez gaurkoa baina askotzero bea, eta uste dut lehia bete-betean jarraituko duela, amore eman gabe eta azken etapa bitartean. Podiumen etapa garailea, Joao Almeida, taldearen 25. garaipena izan da, Almeida, hemen, Martina Semeinen lortu duena. Hauek ere euren aukeratxoak aporretxatu behar duzkate, amets. Gero denboraldian itzule handiak hasten direnean, Pogačarren aldamenen hil beharko dute eta lanak eginda, aurrez izan dituzen aukerak aprobetxatuta, beste gorputzaldi batekin izango dira, edo zer gauzaterako. Bai, behigarrixe dana da hori, edozein lasterketa irabazteko gai diren txirrendularisek, gero, buelta hundietan bestentzako lanien hiltzen dira, bai Almeida, bai Yates, azkenien dira txirrendularisek, edozein lasterketan askartasuna emonezkero, irabazteko gaitasuna daukezela, eta gero ekipue osatzen dena ikusgarrixe da. Almeida, maillot horiak jantzita Alfontxo, dotore ematen dio Almeidari maillot horiak. Bai, berazen, itzulia ze aurretik favorito nagusia, eta berrezen ari da, bere nagusitasuna, eta aipatu behar da, bera indartzu dagoela, baina gero atzo taldeak lan itzela egin zuen, ez zuen etekinek atera, baina kontu da izan behar da, azpimarratu behar da, gaur Del Toro ere hor sartu dela, eta makulu garrantzitsua izango du, batez ere, Eibarko azken etapa horretan. Taldearekin jarraituz, Arrieta iruditzen zait, dabilela uste genuen baino makaltxeago, Xabier? Bajuago, bereziki
Euskal Herriko itzulira etorri aurretik ere oso emaitza onak lortu zituelako. Garaipenaren bidean ere ibili zen, 2. postua lortu zuen, sailkapen nagusien 3. postuen ere bai, eta lehen urtean gogoan izango dugu azkeneko etapan ere zenolako mugimenduak sortu zituen, eta etapari gogorrenean Juan Ayuso gero azken garaipena lortzeko protagonista edo giltzarrietako bat izan zen. Behar bada gaur bakusiago ibili da, atzo ere etzen honenekin batera izan, eta bihartek aurrera ja, orain arte izan zitzazkeen bere burua pixkabal luzitzeko aukerak ere joan egin zaizkio, Joao Almeida hain lider sendo delarik, bihar lehendabiziko kilometroetatik segurazki lan egitea egokituko zaio eta Igor Arrietari. Maillot berdea jantzi du, etapa maillot berdearekin irabazi du, bihar maillot horia eramango duenez, gaur ez bihar maillot berdea, Schachmannek eramango du. Alegia Orkia gordainetan, esango dio Almeidak Schachmanni. Bai, bueno, niño asko falta da, así que ikusiko dugu. Biharko etapa eta etzikoa buelta asko moleik ez, eta ia zer. Iruditzen zaizu gaurkoaren onduten? Ez, baina, bueno, nor jakin, egun txarro bat. Normalien ez, normalien nahiko eragitza, baina, bueno. Hortxe, sailkapen nagusia. 30 segundora Schachmann, 38 Lipowitz, 59 Van Wilder, Alex Aramburu, 7. postuan kokatu da. Mendiko liderzan ere aldaketa, Almeidaren taldekidea, Marc Suller, Bruno Armirel izan da gaur maillot horrekin, Marc Suller izango da, biharko etapan mendiko maillotarekin. Beno, UAEk protagonismoa Sullerrekin ere iesaldian izan du etapan zehar. Bai, eta Sullerrek ere, segurazki, berak personalki itzuli honi kendu ziezaioken askatasuna uste dut kendu diola. Biharretzait iruditzen, bera pelotoia bat eginda baldin badoa, behar bada puntu batzuk garramazkatzen ahaleginduko da, baina uste dut gaur Joao Almeidak eman duen kolperen ostean, bai Sullerrek eta bai taldeko guztiek, bakoitza duen ahalmenaren arabera lan egin beharko dutela. Beraz orain, 2. mailako sari hauek uste dut itzalean utziko dituztela eta UAEk argi eta garbi Joao Almeidaren azken sailkapeneko lehendabiziko postua hobetsiko duela. Sailkapen osagarrietan ere Worldtourreko taldeak ageri zaizkigu, Alfontxo, hemen ez dute ezer uzten. Mailak ez du barkatzen, Fermin. Zerabaitagatik dauden mailak eta Worldtourrean dabiltzanak, aparteko kategoria maila daukate eta 2. mailakoek ez daukate betarik ezer egiteko iesaretan sartu eta presentzia izan. Horren arira, Fermin eta lehen Igor Arrietaren aipu egin dugunean pentsa, Kopi Bartali astean 2. eta sailkapen nagusien 3. postuen sailkatu zen, Bentuletek irabazituen bertako etapari gogorrena eta sailkapen nagusia berarentzat izan zen Bentulet. Itzulian ez gara ikusi ere egiten ari. Bisma taldea duen gizonik aurreratuena eta kolorea eman dion gizon bakarra Kelderman veterano izan da. Eta beste sailkapen batean ere aldaketa, gazten sailkapenean, Brier Roland, Frances Deieko gaztea, ageri da orain, sailkapen horretako aurreneko lekuan, Romain Gregoire bere taldekidea izan dugu maillotarekin etapan, bere taldekidea. Rolandek eramango du biharkoan. Marc Sullerrentzat, saiatuenen saria izango da, Marc Suller, egia esan, saiaturik baldin bada, hause da saiatua. Hau saiatzen da. Eta bai, duen honen da, eta gau bere erakutzi dau. Lanerako dagoenean lanerako, baina berarentzako aukera dituenean, saiatzen da, behin eta berriro, eta, merezitza, ez? Pena pixka, etxekoak, bai Txomin da okabe, atzetik aurrera egin dut, saiatuen sari hori, igual izan diken, baina, Markek merezitzen dut. Esan dugun, Alfontxo, Ander Rokamikak eta Txomin Juaristik iesaldi harrapatu dute eta etaparik kendu beharrekoak kendu diote eta ondo gainera. Bai, gainera etxean aritu dira eta hori egin beharra zeukaten, biek ala biek saiatu dira azken unera arte, baina ezin izan dute aurrera egin eta hori eskatu behar zaie hemengo ziklista hauei, Euskaldunei, Euskal Euskadiko ziklistei edo Ander Rokamika berari ere etxean egon dira, oso piztuta atera dira, motibatuta zeuden, etxan zeudelako, eta egin beharrekoa egin dute. Hortxe maillotak Almeidarenak dira, horia eta berdea, mendikoa Sullerrena eta Brier Roland gaztearena maillot urdina. Marc Suller omen da, Inigo Lasaren aldamenean, aurrera Inigo. Ez dakit, Inigo, ez dira nentzun, bai? Bai, hementxe, Marc Sullerrekin.
Bueno, Marc, felicidades. A ti, a la mínima que te dan una oportunidad, tú la aprovechas. Sí, bueno, ha sido una etapa muy dura. Al principio no dejaban filtrarnos en los movimientos, pero al final no ha habido otra. Y en Montecalvo, que me lo conozco de cuando he corrido también en profesionales, que se hacía la carrera, pues casi coronando he arrancado y he podido entrar en la fuga. Luego pues hemos hecho un grupo bastante grande. Nos entendíamos más o menos, pero quizás falta un poco más de entendimiento para remar más para adelante, pero para nosotros mejor, porque al final Joao ayer ya vimos que era quizás el más fuerte, y si se iba a la carrera pues así cerca, teniendo este puerto final, pues estaba claro que lo iba a probar, y así ha sido, y hemos podido ganar la etapa y líderes. Hoy ha salido todo bien, ¿no?, para el equipo. Sí, la verdad que sí, que bueno, que Joao está muy bien y ha aprovechado muy bien sus oportunidades, y ya te digo, ahora mantenerlo, que es un terreno duro, cuesta mucho controlar esta carrera. Llevamos 2 etapas que parece un poco carreras de cuando corría en sub-23, todo el día al ataque, la fuga se hace muy tarde y bueno, ya te digo, divertido, y yo creo que la verdad que a seguir en esta línea. Ayer explotasteis la carrera, luego no pudisteis darle ese colofón final, pero no sé si ese desgaste de ayer ha podido causar lo que ha pasado hoy. Sí, mañana otra vez, o sea, al final todo lo que queda es como hoy, entonces mañana quizás es un poquito más suave, pero igualmente, o sea, más suave de porcentaje las subidas, pero bueno, igualmente se marcan diferencias, entonces creo que tenemos un equipo muy fuerte y tenemos que controlar la carrera ahora ya. Y de aquí en adelante esa libertad que has tenido, igual mañana tocará controlar, ¿no?, un poco esa carrera. Sí, lo que te comento, que al final a partir de ahora ya tocará controlar la carrera. Tenemos muy buen equipo y esperemos que no se nos escape. Perfecto, gracias. Ederreko emaitza lortu du gaur UAEk. Atzo asko jo zuen eta atzo saririk ez zuten izan gaur aldiz. Etapa beste batzuei utzi diete egiten. Erremate Almeidak eman dio. Almeida ez ezik Suler eta Del Toro ere horribili dira honenen inguruan, eta bihartik aurrera, Xavier esan duena, bihartik aurrera besteak noiz mugituko zain ibiliko dira. Aurrez ordea Schagmanen aipamentxo bat egin nahi nuke, Maximilian Schagmanen igoerak, balagizu Roglicena gogoratu arazi didala, Roglic 2018an lider zela, Schagmanen antzera ikusi genuen atzean taldetik geratu eta sufritzen. Uste dut Schagmanen inguruan gaur egin dugun aipua gero errepideak erakutsi digula. Schagmanentzat ja mendate luze xamar hauek hain gogorrak diren kasuetan behintzat kaltegarriagoak dira. Atzo defensa benetan bikaina egin zuen eta gaur ere azkenean maila polita eman du. Uste dut mendate hasiera baino amaieran hobeto ibili dela, eta gutxienez Almeida salbuespen hartuta beste favorito guztien inguruan ibili da, beraz ezin genezak esan huts nabarmenik egin duenik, baina sufritza egokitu zaio, lidertza galdu du, eta horrekin batera uste dut, lidertza berarekin batera izaten du, bai erantzungizuna, baina aldi berean itxaropena ere bai. Eta orain nolabait pixka bat itzaleago gelditu da, zertxobait anonimatu handixiagoan, eta ez dakit bihartik aurrera asmatuko duen, orain arte izan duen protagonismoa izaten. Baina uste dut, 2019an izandako antzeko bilakara izaten ari dela Schagmanen aurtengo itzulia ere. Eta itzalean ez, baina pikin bat baztertzen ari dena, Alfontxo Eskilmose esango nuke. Azaldu egin da, baina falta zaio zerbait, distira pikin bat falta zaio Eskilmoseri. Saikapenean pikin bat atzera egin du. Bai, nik uste Paris-Nizan izandako erorikoak zerikusia izango duela Eskilmoseren errendimenduan. Egia da taldeak konfiantza bazeukala berarekin, hor matxarera sarreran, pelotoi buruan jarri da taldea, eta itxuraz, bazeukan esperantzarik Eskilmoserekin, baina Danimarkarrak ez du Almeidaren erantzunari gai egiteko gai izan, ez da gai izan aurre egiteko, eta uste baino apaltxako ari da lidertrekeko ziklista, iaz laugarren amaitu zuen itzulia, eta aurten ikusi egin behar podiumoko lehia hortan sartzen den, azken etapa ibarko, azken etapa kontrako estarretik sartzen zaiolako Danimarkarrari. Danimarkarragiaz, lidertza galdu egin zuen azken etapa gora beratxuan. Asko jozuten azken etapan, eta etapa guztia pasa zuen, atzetik aurrerako egin ezin da Eskilmosek.
Kofidisek ere aipamena merezi du, Alex Aranburu aipatu dugu, meritu handiko etapa egin du atzokoaren ondoren Alex Aranburuk taldeak kartatxo bat erakutsi digu, Matxariara bidean sarrera aurre hartantxe gizon bat jarri duenean, ametxe espero genuen, han Kofidisek gizon bat jarri duenerako, Alex etapa lehiatzeko asmotan izango zela. Bai, asmo erakutsi dago eta hor egon da, bai. Alexentzako dauken mailarekin etapa danak dionak, gaurko egizan pixkat luzi esan igoera hori, baina bere kartak oso ondo jokatu ditu, igoeran ez da itxutu eta aukera bakarra zen, goitzi bera, Almeidak sustotxoren bat, edo biurgunen bat txarto trazada bat egin, eta hor duentxe tarte hori mosti, ez da. Egitea atzien beste laguntza askori topau, jeitxera dana berak egin dago, eta behin bera eldute bestatzen ez lagundu, ezin esku izen da, baina nik usteot berak egin beharreko danak egin ditxule, eta bisorketapa hobia izango da bera entzako. Aproposagoa, Alex Aranbururentzat eta lehiatzeko dago, eta edo zer gauza, ikus genezakela, esango nuke, bat irabazi du Larribili. Nonbait elkarrizketa bat dugu, zuzenean Inigo Alasaren mikroragoaz, hor behar dugu eko managerretako batek, Inigo? Bai, alaxe da, hementxe dago Josean Fernández Machín. Josean, felicidades, hoy se puede decir que ha salido todo perfecto. Eskerrik asko. Sí, la verdad es que perfecto en el sentido que tenemos la intención de buscar la fuga con Marc, para tener la etapa cubierta y bueno, pues todos en torno a Joao, intentar hacer un paso al principio del puerto, lo ha hecho Bahrain, perfecto, cubrir intentar con Del Toro y incluso si podía estar ahí también Brendon, al final ha estado Del Toro y la verdad que bueno, pues, Joao ha puesto su paso, que es lo que le gusta, ha llegado con ese medio minuto, quizás un poquito más arriba y bueno, ha sabido mantenerlo de manera perfecta y ganar la etapa. Ayer parecía que quemabais demasiadas balas, ¿no? Porque luego al final no se pudo ganar, pero no sé si crees que lo que se hizo ayer ha tenido consecuencia hoy. A ver, está claro que ayer hicimos una carrera dura desde el kilómetro 70, subimos la bajada tanto de Sant'Àgueda como intentar arrancar primero con Del Toro, después con Brendon, después con Marc. Intentamos hacer la carrera dura, hubo un momento donde se nos fue a Ilipovic y tuvimos que parar a Del Toro por detrás, pero teníamos por delante. Teníamos a Brendon también, teníamos a Marc, y creo que el equipo es muy fuerte. Y bueno, pues ahí hicieron el trabajo para que la parte final pudiera... Mala suerte porque se salió una rotonda antes y no pudo disputar la etapa y hoy ha podido recompensar el infortunio de ayer. Joao se estrena en la Itzulia, no sé, a él le conviene igual unos puertos más tendidos, más largos, no sé si esperabas este rendimiento en estas rampas y en estos puertos tan explosivos. La verdad que era un test de fuego, y siempre hemos hablado con Joao, ¿no? Donde era una carrera explosiva, donde era la Itzulia es una carrera donde la posición y los puertos cortos imperan por encima, digamos, de los más largos, un recorrido que le va mejor a él, pero bueno, tiene que adaptarse también a estas situaciones, a este recorrido, y qué mejor manera que ganar una etapa y de momento ponerse líder. Vamos a intentar defenderlo hasta el último día. Íñigo, Arrieta, ¿no? Defender, controlar esta carrera loca. Sí, la verdad que sí. La verdad que bueno, hay muchos intentos de fuga, muchos cortes. También provocado, en mi opinión, porque como ayer perdió tantos corredores tanto tiempo, hay muchos corredores que tienen ese tiempo perdido y que buscan pues eso, la opción de llegar a una fuga y que el equipo de líder pueda conceder esa fuga. Y Igor Arrieta, no sé, le estamos viendo igual un poco por debajo de su nivel, no sé tú si le pasa algo o cómo lo ves. La verdad que venía muy bien y estoy convencido que es un corredor excelente. Ayer intentó estar en la fuga, trabajó bastante, no pudo estar en la parte final, pero tengo confianza ciega en él. Va a hacer el Giro Italia, después de aquí va a hacer altitud, irá bien, no tengo ninguna duda, es un estilante ciclista. Perfecto, eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, horixe... Esan nahi genion Inigo Lasari, galdetzeko Arrietari buruz, bueno, esan du, konfiantza osoa duela Arrietarengan, Josean Fernández Matxinek, bai, gaur ja beste patxada batean zegoen, Josean Fernández Matxin, ordu ze irudietan, bere gizona Joao Almeida gaurko protagonista, eta bihartik aurrera komeni, hauei Xavier, hauekoiko komeni, iesaldion bat antolatzea, euren artean egin dezatela etapa eta atzean bakea izan dezatela, ez?
Biharko etapa horretarako uste dut aproposa dela. Ibilbidez ere gozoa ez da, baina atzokoa, gaurkoa eta etzikoa baino askoz ere gozoagoa da, eta uste dut sailkapen nagusian ere diferentziak orain artekoak baina handiagoak izanik pelotoiak askatasun gehiago emango diola ihesaldiari beti ere sailkapen nagusian kezkagarria edo arriskutsua ez den inor sartzen ez baldin bada. Uste dut gainera, jakinaren gainean dagoela Joxan Fernandez Matxin azkeneko etapa zenen gaiztua izaten den hemen kontrolatzeko eta etapa gogorretatik datozenez bihar alduten neurria meintzat indarrak berreskuratzeko baliatu dezaketela eguna. Beraz uste dut uaek lasaitasun pixka batekin ekingo diola etapari eta gero litekena da gainera bihar etapa garaipena lortzeko aukera duten talde horiek, horien artean Cofidisek esate baterako, edota Lidl Trekek, ezben Tibon Eisekin ere zerbait egin nahiko dute, behar bada, talde horiek ere lasterketaren kontrola eramango dute, eta hori, askoz ere gustagarria izango da Joxan Fernandez Matxinentzat, beraien esfortzua eramangarriagoa egingo duelako, arindu egingo dielana. Hor, ikusi dugu berriz ere Matxarian gora, Jo Almeida, zean kajokoa eraman duen, eta tarte luzean, tarte gogor luzean, eramanduan kajoko hori, Portugaldarra, gaurko protagonista nagusiak, beste protagonista baten ganagoaz, Gazterik onenaren sailkapenean aldaketa orain Brier Roland, Romain Gregoire, Francedekoaren taldekidea da, Inigo Lasa. Brier Roland, félicitations pour les maillots, premier col important de Itzulia, racontez-nous comment avez-vous vécu cette étape? Ouais, c'était une étape très très difficile, très nerveuse, un petit peu comme hier. Voilà, on a perdu Romain, il était malade toute la nuit. Donc voilà, on s'est penché un peu plus sur Guillaume aujourd'hui. Il a fait une très belle étape et voilà, j'ai fait la meilleure montée finale possible. C'était très dur et voilà, j'ai fait de mon mieux et ouais, je suis satisfait. Peut-être c'est les premiers jours du cycliste de la générale. Comment? Les premiers jours pour les cyclistes de la classification générale. The first day for the guys of the GC. Today? Oui. Hier. Ouais, c'était vraiment. Il y a eu l'échappée avec de nombreux gars. On n'a pas été représenté à l'avant, mais finalement c'était peut-être pas plus mal parce qu'ils se sont fait reprendre en bas du dernier col et oui, après ça ce sont les leaders du général qui se sont expliqués entre eux et ouais, comme j'ai dit, on a essayé de mettre Guillaume dans les meilleures dispositions et puis ensuite moi j'ai fait ce que j'ai pu, on va dire. Merci beaucoup. Frantzeko gizona Guillaume da, sailkapen nagusian, baina Gazterik onena honetan Brier Roland, esan du Romain Gregoirek gautxara pasatuela gaixorik dabilera nonbait, atzo behar zainen podiumetik pasatzen Romain Gregoire, esan bezala orain bere taldekideak ordezkatu du Gazterik onenaren lehen postu horretan. Biharko etapari begira jarri behar dugu, bihar Gernika Lumon amaituko da etapa, itzuliko bosgarrena izango da, aspaldian ez da itzulia, Gernikan amaitu, itzuliko etapa ez da espaldian, Gernikan amaitu, bihar izango da. Eta biharko etapako ibilbidea prestatzen antolatzailekin Pello Bilbao ibili da. Eta ze kontatzen digun Pellok berak bihar egin behar duten ibilbide horretaz? Etxean, begiak itxita ezagutzen dituen errepidetatik arituko Pello Bilbao. Gernikan amaituko den bosgarren saieko azken kilometroak diseinatu ditu. Azken 60 kilometroak oso exigenteak izango die, 1400 metroko desnibela sartzen da 60 kilometrotan. Koska txikiak, bide pixka zigisa batzuek, iztuek, Ardenetako klasiken ikutu bat eukileike, ez? Pixka Amstel eta Lieja tarteko zozer izan izango zen, Biara mundian azken etapak Holiarren arteko borroka baldintzatu dezake. Indarra gordetzien ikuste erabakiko dela asko, ez? Baina, bueno, urrengo gunean pentsatzen dauenak igual akatzen bat egin lehik, ez? Klasiko baten itxura duen ibilbideak horrelako garraile bat beharko dute, helmugan. Bai, klasiketan ondo abizen ziklistak, ez? Bai, Hirschi berantzako etapa proposa izan lehike, edo igual Alex Aranburu moduko korredore bat, bai, ez? Ikusi dugu olako antzeko ibilbidetan
itzulian bertan etapa irabazten. Pello Bilbao, etapa lehiatzeko moduan izaten den sailkapen nagusian aukera guztia galduta baitago Pello Bilbao. Itxaropentsu ekintzion Pello kitzuliari, baina lodosa bidean erori eta erorikoren ondorioak uste baino handiagoak ditu berarekin nonbait. Ja bihar zer moduz den eta esan dakoa, etapa lehiatzeko moduan izaten den. Euskal Ziklismoak albiste ona izan duela aipatu dugu gaur. Jon Odriozolak taldetxo bat izango duela, afizionatu mailan, 23 urtepeko talde izango da, orain hasiera honetan, Smart Lock enpresaren laguntza izango du, hori izango du babeslea, eta 5 urteko bermea izango du gainera. Gauzak behar bezala egiteko, bebetik hasi beharko dute, oinarriak finkatzen egin beharko dute lan, Jon Odriozola lehen ere eskarmenta duen gizona da, Murias taldearekin urte batzuk manager bezala egindako gizona da, eta gaur aurkeztu dute proiektua, urretxun, hemen dira, bere hitzak, berak emango dizkigu xehetasun gehiago. Burua izango dira 15-19 arteko txirrindulari, baina lehen esan dutena. Hasieran gauza bat zen nahi dugunin, eta badakigu, eta nik ondo saltzen dut txirrindularitza, oztopo asko hango direla hasiera hortan, gure behar guztia betetzeko. Orduan, nire partetik, hori, bitima pazientzia eskatu, ze hau proiektu epe luzera da. Eta lehenengo urtean, o lehenengo bi urtean, gauzak kostako diaiten, baina gero aurrera atarako danak, ze lehen esan dute moduan, epe luzeko proiektu baten, gauzak ondoiteko aukera asko dauz. Lasai hartuko dute proiektua, esan dugu, 5 urteko bermea du, amets, gauzak ondo egiteko, denbora behar da, bebetik hasi behar dute, gauzak argi dauzkate, Jonek ezagutzen du mundu hau, Jonek eman beharko urratsak badaki zein diren, eta nola eman behar diren, baina pazientzia behar da, ezer baino gehiago pazientzia. Bai, holan da, azkenien oitxu gara Euskal Herrixen, emaitza oso onak eukitzen urte pilo baten, ezer barririk lortu behar da dugu, oinarritxik hasi behar da, eta, ez nekien ezer, baina entzunako albiste honekin, itxura hona daukat, eta suerte pixkatekin, dana berak espero da den moduen aurrera doien, eta hori holan bada bat danontzako ona izango da ez, batez be, txirrindulari gaztientzako, apurka-apurke formetan, eta ez den jutie, eta hemendik urte batzuetara horrek emaitzak ematen dozkuzen. Alfonso, aspaldian bestelako albisteak ematen ditugu, bateko lasterketa bat desagertuko dela, urrena alako taldeak azkeneko denboraldia izango duela, poza ematen du? Bai, poza eta behingoz albiste hon bate izan dugu gaur, eta benetan pozeko moduko albistea, behar zuen alako albiste bat Euskal Txirrindularitzak, pazientzia behar da, Jon Odriozolak aipatu duen moduan egitasmoa luzerako da, epe luze baterako, eta gazteentzat, arrobiarentzat, aztegiarentzat oso albiste ona da, eta ikusiko du nola jorratzen duen. Eta helburuak apurka finkatuko dituzte, helburu oso handiak ez, handitxok badituzte, eta emeki apurka guruntz joango da egitasmo hori, eta nik uste zeresan handia emango duela Jon Odriozolak zuzendutako egitasmo honek. Eta gure ongi etorria, Smart Lock, enpresari, urte askorako izan dadila. Bihar 5. etapa izango du itzuliak, Bizkaian izango da, bere osotasunean etapa bihar Gernika-Lumon, helmuga. Zaiguzu zerbait amets, inguru hauek hemen egon da, egokina zuk azaltza izango da eta. Ez pentsau, egia esan azkenengo trampatxo horien nagoen ezagutzen, pello hori entzun askotan bai eta inguruko bideek eixenak. Lehen komentatu dugu asko espanaz ibiltzen behar bizikletan, aste honetan lanera kotxien eramando bizikletat, etorri nintzen Bilbotik Gernikaldera, eta paraje oso politxek, ibilbide estuek eta aldapatzuek, baina inguru oso politxetan eta mugimendu askorako moten dena, eta pello berak esan da moden, ales batentzako oso egokisek izan lehik esenak, eta zer gaitxik ez, pello bera, pixkarreko beretan bada, Jon, gure etxeko txirrindularitzek denpora galdute daukenak, iesaldiren baten sartu eta aurrera itxiko moduko etapa.
Alfonso, 3. mailako lau mendate, baina hor puntuagarria ezten beste koskatxo bat. Bai, azkeneko koskatxo hori, hor Pello berak sartu duen koskatxoa da hori, ondo zagutzen duen koskatxoa, bueno, porlanezko igoratxoa da, eta nik uste hori gakoa izango dela biharko etapan igoratxo hori. Biharko etapan, seguro ni pelotea eutxita ailegatuko da, baina hemen era guztietako ailegaerak ari da jorratzen Xabier Usabiaga, eta biharkoaren inguruan deskuiduan taldetxo bat ailegatuko balitz, ze izan behar ditzateken kontuan, aipatuko digu Xabierrek ondorengo bideo honetan. Markina Xemengo etapan, izuak nola ez, sekulako garrantzi izango du. Baina ez, soilik igoerak, baita jaitsierak ere. Jaitsiera oso sigisagatxua da, eta horren beste teknika ona izatea ezinbestekoa izango da. Ikus dezagun ze alde dagoen horrelako bihurguneak ondo edo gaizki hartuta. Bihurgune itxi hauek ondo hartzeko, errepidearen zabaletik ekin behar dio txirrendulariak. Bihurgunearen begininera ailegatutakoan barrenetik pasa eta gero ahalik eta gehien zabaldu. Errepide bazterreko belarrak orraztu egin behar dira. Hori da modurik labur? Bueno, hori atzokoa zen, atzoko etaparen inguruan Xabierrek egindako bideoa zen. Biharko utziko dugu, honezkero, Xabier demoraz gaizki gabiltza. Biharkoari buruz, agurtu aurretik, ze aposto egin behar dutzu, Alfonso? Nik Hirtziren aldeko aposto egingo dut. Ametsa zer dio? Nik buruarekin barik bisotzak egingot, eta Pello berak rekuperetan etxien, beran apostu da. Badukazu, itxaropena, zerre badakizu, guk ez dakigu zerre badakizu, Amets? Ez dut uste, gatxe izango da, baina, bueno, esperantza hori. Zer dio, Xabierrek? Nik gaurko asmatuta isilik egoteko moda nago, Iboneiz. Ibonez, Pello Bilbao eta Mark Hirschi, aipatu dituzte hemen. Bihar garai honetan jakingo dugu, zeinek asmatu duen. Markina Semeindi besterik ez, etapa ikusi dugu Markina Semeinen eta ustekabean saikapen nagusian kolpea handia jota geratu da gainera Joao Almeida. Jarraipena bihar, Bizkaian esan bezala Gernika Lumon, ea ze ikusten dugun, hemen izango gara ondo garela, 3 inguruan hasita. Amets, eskerrik asko bisitagatik. Eskerrik asko zegoen. Segi bizkor. Juan Andreok esan dakoa ondo garela, 3etatik aurrera izango dugu elkarren berri. Arratsaldeon, ondo izan.